dizuegu, hementxe gabiltzala borrokan, nolabait borrokan sistemaren aurka. Ze erori zaigu, ez dakigu zer erraminta, Joar Aizpurua lankideak esan digu, Cloudflare erori dela, eta munduan tarte batean eztanda txiki bat sortu duela, eta horrek ez du ahalbidetu guk orain arte, zuekin zuzenean egon ahal izatea bideo emisio honetan. Baina bagaude zuekin, ongi etorri Durangora, oraintxe, naiz.eus webgunean, gure YouTube kanalen eta bestelako plataformetan, gurekin bat egiten ari zareten horiei guztioi ere. Bagaude, eta aurrera egiteko moduan ere, bagara hementxe Durangoko azokatik, Goiuri Julen, agurra eginda, uste dut, aurrera egiteko moduan bagarela. Bai, ari ginen kontatzen 60 zenbakia ospatuko dugula. Aurten 60 urte egiten dituela azokak, eta kontatu dugu nola hasi zen azoka 1975ean, baina ez zela hementxe hasi, hemen gauden lekuan, Andramariko elizpean hasi zen azaroaren lehenengo egunean, eta hantxe egin zituen urtetxo batzuk. 1974garren urtera arte Andramariko elizpean egin zen urtez urte azoka. Tira, urtero ez, 1977an ez baitzen ospatu. Andramari elizen konpontze lanak egin zirelako jaungoikoaren izenean, amen. Horixe izan zen arazoetako bat, bai, jaungoikoa. Antza denez, garai hartako gobernadore zibilari ez zitzaion Durangoko azoka gustatzen eta debekatu egin zuen ekitaldi hau elizpean egitea. Azkar topatu zuten konponbidea, merkatu plazan egin zuten. Hura izan zuen egoitza azokak 74tik 86ra arte. Hurrengo urtean merkatua utzi eta karpa erraldoi batera igaro zen. Geroz eta jende gehiago etortzen zen eta hala ere, hori temporala izan zen. 2003an Landako erakustazoka inauguratu zenean, hauxe bilakatu zen gure egoitza. Garai bateko ekaitzak harrapatu gaitu gelditzeko oholtzak. Ihesi goaz barrenera, urtzeko gorderik dauden beldurren izotzak. Minen gorenak norenak dira, ez ditut sentitzen nireak. Itsutu gaitu zure gorrotoaren keak. Julen Goiuri 60 urte, azkar esaten da, eh? Nolakoa zen urte hartako Euskal Herria? Egin dezagun errepaso azkar bat. Azokaren sorrera ulertzeko, garai hartako euskararen testuingurua ere ulertu egin behar da. Ba begira, urteko lehenengo egunean, urtarrilaren 1ean, 1975eko bertsolari txapelketa nagusian Uztapidek txapela jantzi zuen. Orain dena esaten hasita, resaka handiegia izaten dugu eta egun horretan ez da inolako finalik ospatzen. Honelakoak esan zituen Arratsalde on anai arrebak, hauxen da egun mardula. Zeinek sinistu gaur Anoeta honela egon behar zula. Orain ainako bertso goserik ez zan izango sekula. Ikusiko balu gaur egun Nafarroarena nola betetzen den. Itsaso izan dadin txikien erreka, bukatu da, ez du gala, inork errez ez du hala, hain bilakatu da naturala, asimilazio kulturala, postalen liura, lau buru ikurriña, dena itxura saltzeko erabiltzen dute kultura garesti ordaintzen bukatu dugu ba, urraturik, ukaturik, ene lurrat maite, ebatsirik, ebakirik. Baina dena, ez zen ospakizuna duela 60 urte, 1975eko martxoaren 28an, euskeraz abesteagatik Guardia Zibilak gazte ondarrutar batzuk atxilotu zituen. 15 eta 17 urte bitarte zituzten eta tiro abesten ari ziren bigarren karlistadako kanta baten moldaketa abertzalea. Egun batzuk beranduago ikurriñaren pegatinak jartzeagatik Jon Urrujulegik ordena publikoko auzitegian deklaratu zuen. Urtebeteko kartzela zigorra ezarri zioten, baina azkenean ez zuen bete behar izan, eskerrak. Eta urtearen amaiera aldera, guraso euskaltzale talde batek 36ko gerra osteko lehendabiziko ikastola sortu zuen Iruñeko Alde Zaharreko etxebizitza batean. Pozo Blanco kalean zegoen eta Uxue ikastola izena jarri zioten. Besterik baldin bada bego, iparretik inbasio badator, ta hegotik ez dugu deus espero, neguan hil herri loleku isila, udan dena berri. Bueno, konfirmatzen ari zaizkigu entzuleak, ondo ikusi eta ondo entzuten gaituztela, eta pozten gara momentu batean pentsatu dugu, halako lanak hartu, eta Cloudflare delako erori delako hemen, eztia Ezpainetan utzi behar ote diogu gure entzule eta ikusle den horri, ez bagaude, zorionez bagaude, eta espero dugu, egoten jarraitu ahal izatea. June Romatet bera ere harritu egin omen da, ze kalidadea omen da, ze kalidadea omen da. Gure entzule batzuk harritzea ontzat emango nuke, June Romatet harritzea, pixkat, errespetu falta edo, iraingarri xamar sentitzen dut, eh? Romatet beti izan da horrelakoetan, behatza zaurian sartu zale horietakoa. Mira, han Romatet. Han Romatet. Eta non ezkutatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Baina entzuleok pasa dira 60 urte eta gu hemen gaude berriro. Hala ere, ezin dugu aipatu gabe utzi atzo Durangoko azokaren eremuan pintada naziak agertu zirela salatu zuela antolakuntzak. Eta horri aurre egiteko euskal liburuak eta euskal musika, hori behintzat ez zaigu faltako. Tira ba, aurkeztu ditzagun gure gaurko gonbidatuak. Luze bat murmuinara Ritaren ahots lodiz piztu zait zena berriz ez dago Paris posiblerik Ez gara hain bereziak kantatzen dut ausardiaz baino. Irati Bediaga izango da aurtengo edizioko gure lehen gonbidatua, Rara ipuin liburu argitaratu du eta gaur arratsaldean aurkeztuko du Ahotsenean. Olaia Intziarte ere elkarrizketatuko dugu, argitaratu dituen azken abestien inguruan ariko gara berarekin. Halaxe da, ba, aizue, gauza gehiago ere baditugu gaurkoan Amancay Gaztañaga ere gurean izango da, Martin Martina eta Gauekoak liburu misteriotsuaz ariko da. Ruper Ordorika ere etorriko zaigu, lurra ikutu barik diskoa besapean hartuta etorri da azokara. Iñigok kontatu digu erakusmahai artetik pasiatu nahi duela lagunak topatzen eta produktuak kuxkuxeatzen. Halaxe da, ba, has dadila festa. Entzuleok abenduak 5 ditu gaur eta ostirala da, ongi etorri guztioi. Bigarren kafera Naiz Irratian zarete eta gu Durangoko azokan hementxe Landako gunean ongi etorri, dantzako unea iritsi zaigu. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxea Orbegozo, Julen, egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1084garrena izango du, ze izenburuan ez dugu jarri eta nik ez dakit buruz. Goizak 10:20, abenduak 5, gu hiru hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete, Naiz Irratian. Bada leku bat nere gogoan, nun gaitzik ez dana sekulan. Nun alai bizi nahi bezala, nun zoli ibili bizikleta xuri batean. Nere menditik urruti da leku hori, zeru txiki bat hara nahi dut itzuli. Tira, ba, hementxe gabiltza Durangoko azokaren goraberak ahal den moduan surfeatzen entzuleok, ahal den moduan kudeatzen eta ahal den moduan zuengana, ba, ia nabaritu gabe iristen, baina gero beste gauza bat egiten dugu eta izaten da zuei kontatu. Ze hori ere badugu, inkontinentzia verbala badugula eta den dena kontatzen dizuegula, eta oraintxe, ba, Goiuri internet gabe zegoen, hori ere konpondu dugu Goiuri, baduzu berriro. Hori ere konponduta. Bueno, ba, interneta badugu, megafonia ari da nolabait abisatzen, laster ateak irekiko direla, eta nik laster beheruntz egin beharko dut salto. Beraz, uste dut gaur maite duten tarterik ez dugula izango, ze gure lehenengo gonbidatua gurekin daukagu eta segituan aurkeztuko dizuegu entzuleok, baina pozik gara hementxe Durangoko azokan, ba zuekin hau guztia kontatzeko prest bagabiltzalako kazetariak bueltaka, ikusten ditugu hainbat eta hainbat lagun dagoeneko, ba, estandetan 30 urte igual hemen Durangoko azokan egin duen jendea, ba, 31garrena egiten eta horrelakoak ikusten ditugu. Errekorra norbaitek izango du eta guk hori ere, ba, kontatuko dizuegu segituan, baina esan da bezala, maite dut azkar bat egitekotan, maite dugu hona iritsi, gauzak martxan jarri, Botafumeiro olagarro pixka bat afaldu. Denak ez duela funtzionatzen ikusi. Hori da, den denak ez duela funtzionatzen, ederra, tentsio pixka bat, gehienak baietz, eta gaurko irratsaioa zuei kontatzeko moduan bagarela. Ba, lehenengo gonbidatua aurkeztuko dizue segituan, Goiuri Ezeiza Arandiak. Alaiago izanen da, gau giro. Normal, hiztegiaren arabera, ezer berezirik edo neurriz gainekorik ez duena, maizkoena edo ohikoena den motaren araberakoa dena. Normala izateari edo hobe esanda ez izateari buruzko liburua ondu du Irati Bediagak. Rara liburuan, 11 pasartetan, lekuz kanpo egoteaz, beldurra sentitzeaz eta ausardia izateaz hitz egin digu idazleak. Pasarteka irakurri eta pasarteak irakurri eta pentsamendu errepikakor bat izan dut bidelagun. Baina ze lagun txarrak dituen protagonistak. Eta orduan pentsatu dut, agian ipuin hauetako lagun horiek bezala aritu naizela noizbait, agian askotan, agian horregatik eman didatela hainbesteko amorrua. Uste dut hori ere bazela idazlearen helburuetako bat. Baina gurean dago dagoeneko eta beraz ongi etorria emango diago Irati Bediagari egun on. Mila esker, egun on, bai. Bi galdera egin behar dizkizut, erabaki dugu Durangoko azoka honetan gonbidatu guztiei egingo dizkiegula bi galdera hauek. Ados. Lehenengo galdera da ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Izan daiteke, kontsumitzaile modura edo sortzaile modura. Bale, ba, lehenengoa, umetan, baina ez daukat orain liburu konkretu bat edo, etortzen nintzela gurasoekin eta garai hartako kuadrillas gurasoen lagunak eta guraso horien seme alabak, eta jendetza, apur bat daukadana da agobioa apur bat, jendetza piloa eta agobioa, bai. Hori ere bada Durangoko Gero politagoak etorri ziren, Gero oroitzapen politagoak etorri ziren. Eta bigarren galdera da, Bai. eta, claro, hau agian intimoegia da, baina erabaki dugu gonbidatuei egingo diegula, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Ez, ez dut ligatu. Jo, ez lako bi oroitzapen, agobioa eta ez ligatzea. Ez, ez dut ligatu inoiz Durangoko azokan. Bueno, ba, lehenengo bi galdera horiek eginda liburuan murgilduko gara. Ados. Eta pentsatu dugu guk bigarren kafean urtean zehar musikariei egiten diogu sarraskia deitzen dugun sekzio bat, hau da, beraien diskoetako letrak hartzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Ah, bai. Eta pentsatu dugu Durangoko azokan, ba, idazleak torturatzeko aukera ere izango dugula eta idazleekin ere horixe egingo dugula. Eta orduan nik hartu ditut esaldi batzuk liburutik eta hortik abiatuko gara galderekin. Bale. Lehenengo esaldia. Batzuetan, agian, gauden tokian ere ondo gaude, bestelako gailurrik konkistatu gabe. Beldurrak nahi ez dugun tragoietara, ekintzetara, erreakzioetara bagaramatza, aukerarik txarrena ez da koldarra izatea. Galdetu nahi nizun ea liburu honen idazketa prozesuan, errezeta bat egin beharko bagenu beldurra zenbateko osagaia izan den. Desente, eta gero, osagai hori, errezeta ezberdinetan erabili da, ezta? Janari ezberdinak, egiteko edo. Ta da hori zelan osagai hori zelan kudeatu, zelan kudeatu eta agian era guztiak direla zilegi, ez dela era bakar bat hori gailur punta konkretu batera heldu behar. Hemen egoteak ere beldurra ematen du? Orain gutxiago, urduri egon naiz. Antxineri ere elkarreko arekin etorri naiz eta esan diot, apur bat urduri. Beldurra baino kasu honetan urduritasuna. Bai. Beste esaldi bat. Idazle bati behin zera entzun nion, ipuinik xumeenak, bestseller pisutsuenak baino mundu zabalagoak iradokitzen dituela. Gustatu zitzaidan, baieztapenak egiatik asko zuen. Agian bere produktuak gehiago saltzeko marketing argudioa ere bazen. Hala pentsatzen duzu? Zatitxo bat, hau da, gero horren ostean, egingo dut spoiler txiki bat, <laughs> horren ostean dator, nire buruari esaten dizkiodan gauzak ere badaukatela egitik, baina badaukatela ere nire ekintzak, emozioak justifikatze aldetik. Orduan, egia da, baina eraikia da, norberak <laughs> eraikia da. Orduan, egia bada, hala uste dut, baina norberak eraikitzen duela ere. Beste bat asko gustatu zaidana, ongia gutxietsita dago, gizarteko txikoen atrebentzia gainbaloratuta dago. Zer esaten didazu esaldi horren inguruan? Ogia, bai, ogia gutxietsi, ogia, ez da, bai, ogia gutxietsita dago. <laughs> Bai, eske gaur egun hori, ez dakit zelan esan, gauza batzu ja hartzen dira hori, normaltzat, ez direnak, zelan da, nik oin esango dut, esan duzue abestietako letrak hartzen dituzuela. Bai. Gorka Urbizuk badauka bat, a ber, eh? Gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude. Ba horixe, gauza batzuk ja hartzen ditugu horrela dira eta ezin dira eztabaidatu. Zergaitik, zergaitik, ba horixe. Bai. Txikoen atrebentzia hori nabaritzen duzu baita literatura munduan? Munduan. Munduan orokorrean. Munduan orokorrean. Munduan orokorrean. Ados nago. Eta gero hemen, liburuan, bueno, erreferentzia asko daude eta gero galdetuko dizut horren inguruan, baino badago erreferentzia bat, bertso finalera eta bertan aipatzen da, dena ondo zijoan argia piztu zen arte, ez? Bai. Argia piztu den arte. Zu bertsolaria bazina eta ganbarako gai gisa puntu hori emango balizute, zer abestuko zenuke? Guau. Ba, nahi ze orokorrean ganbarako gaiak <laughs> entzuten dituenean pentsatzeko bertsolari hasi baino lehen nik ze, ba, da momentu horretan ere zerbait pentsatuko nuen. Orain, ez dakit, baina agian banabil egiten, eta uste dut liburu hau ere badela bestetatik alderatuta saiakera bat kanporantz lan bat egiteko, ez horren beste barnerantz. Baina egingo nuke, ez errepikatzearren, apurbet simbolikoki bezala argia norbere buruan, baina nahiko nuke hortik eskapatu, konfort zonatik alde egiteko, baina hortik igual tiraka. Goiuri, barkatu, ederki ari zarete, baina 10:30 jo berriak dira, eta une batetik bestera ateak zabalduko direnez, ba, guk ere, gure Iñigo Asensio lankidearengana egin behar dugu. Iñigo, uste dut hor behean dena prest dagoela, ez da, ateak zabaltzeko? Dena prest dago eta gaur aurreikusia zegoen bezalaxe protagonistak haurrak gazteak izango dira. Ateak oraintxe ireki dituzte eta honek uholdea dirudi. Poliki poliki gure kamara ere hurbiltzen joango da, ba, entzulei, esan da bezala gaur kontatzeaz gain erakutsi egin nahi diegulako eta zarata euren oihuetan ere nabari da. Bueno, ilusioa denok izan dugu, ez? Haurtzaroko eta nerabezaroko Durangoko azokako sarrera momentu hau eta, bueno, gaur bagenekien, ez, eguna eurena zela, bueno, bakoitzak bere bideak hartuko ditu, Arte kaletik, Goienkaletik, Barrenkaletik, bueno, poliki poliki hasiko dira kokatzen, batetik eta bestetik, eta ikusiko dugu zer ematen digun. Gu pixkanaka birkokatzen joango gara, Julen, Goiuri, ondo ari zarete Iratirekin, baina esan da bezala, ba, bueno, lehenengo eztanda hau gertatzen ari da, eta gu saiatuko gara lehenengo entrevista, horrela lapurtuak egiten, eh? Begira, gazte honek kamarara hitz egin nahi duela iruditzen zaigu. Kaixo, nola izena duzu zuk? Ekain. Ekain? Urduri jarri zaigu, urduri jarri zaigu Ekain. Bueno, saiatuko gara jende gehiago harrapatzen, baina poliki poliki nerabe eta gazte guztiak hori kokatzen joango zaizkigu. Hementxe ikus dezakegu Elkarreko, ba, stand guztia, stand handienetakoa izango da Elkar literaturarena, baina poliki poliki ere, ba, hemen Ibaizabaleko lagunak ere kokatuta dauzkagu, euren, bueno, ba, liburu eta nobedade guztiak, aurkezteko prest, eta ikusiko dugu nola joaten zaizkigun bidea, neska hau begira daukagu eta nik uste dut, minutu bat eskainiko digula. Nola izena duzu zuk? Iraia. Eta nongotarra zara? Beasaindarra. Beasaindarra, nola etorri zarete honaino? Ba, eskolakin. Eskolakin etorri zarete, autobusez beraz. Bai. Bale, zein da zuen asmoa gaur? Baduzue begiz jota zerbait, pixkat ikusten joan eta ea zer topatzen duzuen? Dana ikusi, azoka ikusi eta esperientzia bizi. Bale, esango banizu, esaterako, diskoen artean daukazu aukeran Janos Lesterren lana eta Izaroren lana. Zeinekin geratuko zinateke? Izaroren lanarekin. Izaroren lanarekin. Ba, ez dakit gaur Izaro badagoen, baina egun hauetan ibiliko da, beraz ea aukera duzuen berarekin egoteko. Ondo ondo pasa, bai? Bale, eskerrik asko. Bueno, ba, Julen Goiuri utziko zaituztegu Irati Bediagarekin hizketan, guk hemendik bueltaxka bat egingo dugu, protagonistaren bat bilduko dugu eta segituan paso ere eskatuko dizuegu, bai? Iñigo, gauzatxo bakarra esango dizut, audio kalitate aparta eta irudian ere dotore asko agertzen zarete, eh? Borrokan ikusten dut Imanol kamararekin, baina ondo iristen ari baldin bada, seinale borroka barnetik daramala. Oraintxe egongo gara lankideok. Ederki ari zarete, ba guk bien bitartean, Goiuri, Iratirekin ederki ari zinen jardunean eta segi lasai. Iratik aipatu du bere, ba, Durangoko azokatik duen lehen oroitzapena agobioa dela eta hau ikusita ez da harritzekoa, eh? Orain ateak zabaldu dira eta korrika batean sartu dira haur eta nerabe guztiak eta hau bete zaigu hemen gu badakizue balkoitxo moduko batean gaudela eta xomorro txikiak dirudite korrika batean leku batetik bestera, beraz, Irati agobioa oso hitz aproposa aukeratutakoa. Bueno, jarraituko dugu, esaldi gehiago ez ditut hautatuko, sarraskia gainditu duzu ohorezko matrikularekin, baina aipatu nahiko nuke, bueno, galdetu nahi nizuke ze erreferentzia ugari topatu ditut, ez? Badaude erreferentziak, ez dakit Harry Potterren erreferentziaren bat, bihurguneko NASA liburuaren erreferentziak, bueno, bestelako musika taldeenak ere bai, eta bueno, galdetu nahi nizun horren inguruan, zergatik iruditu zaizun, ba, garrantzitsua aipatzea erreferentzia horiek liburuan. Bai, ba, azkenean berez asmatu, garrantzitsua eske berez ez zait iruditu. Gero bai, gero ikusita badauka bere garrantzia. Baina momentuan izan da, nik uste, ja, berez dana dago asmatuta, ze berez nik ezer ez dut asmatu, dana dago asmatuta, gauza da ze prismatik eraikitzen dugu asmatua dagoen hori. Eta nik ba azkenean eraiki dudan, nik eraiki dut, baina eraiki dudan hori, oinarrian ditu, ba, ikusitakoak, entzundakoak, irakurritakoak, eta hortik ba, horiek hartu ditut, euskera ez da izan zer den. Resonatzen zizkidaten gauzak edo uste nuenak nahiko esanguratsu, garrantzitsuak, zirela. Bai, baina berezko, zerbait berezko irten da. Gustora geratu zara osatutako liburuarekin? Bai, bai, gustora, bai, uste dut besteengandik badaukala bestelako ausardia puntu bat, eta guztia bere dana, edukiz ere, baina formaz eta azala ere elkarrekoek kriston, osea, asmatu dute, pilo bat asmatu dute, eta bai, prozesuarekin eta desente gustora gelditu naiz. Azalean ikusten dugu emakume bat ispiluari begira eta horixe da liburua irakurtzerakoan gertatzen dena, ez? Batzuetan gure burua islatuta topatzen dugula, irakurleak hori egingo duela. Nik aipatu dut, hala ere, sentsazio eduki dudala irakurtzerakoan, bueno, gauza asko sentitu ditut, baina horietako bat izan dela lagun txarrak agertzen direla. Bai. Hala sentitzen duzu ala ez? Ez. Lagun lagunak ez, gizarteko individuoak bai, baina ni lagunak ez. Bai, nigandik, baina horrek ere badauka meritua. Edo rararengandik, ez dugu esango ni, ze batzutan danean ez naiz ni. Rararengandik pertsonaietik bestelakoak, baina meritua ere badaukate. Jaso dutelako eta rarak ere jaso dituelako normalak diren horiek. 2020an sortu zen azokaren baitan zu non han da egitasmoa. Azokan bertan eskuragarri egondako liburuen aurkezpenak egiten hasi ziren eta aurten lehenengo aldiz azokaren aurretik egin dituzte. Eta zu Sestaon egon zinen, oker ez banago aurkezpenean, bueno, ze moduzko esperientzia izan da? Polita, gozoa, geroko gaurko egunerako apur bat izan zen aurrekari bat eta ba hori gozo, sentidu nintzen, konfiantzan, Jonekin, Jonek ere eduki zuen bere meritua ni hala, Jon Gómez Garai, ni hala sentitzeko. Eta gustora gainera egin genuen liburutegia, hau anekdota bezala, txikitxoa zen, eta egin genuen raro, hau ere raroa, lokal baten xaboi eta labanda artean. Bai, bai. Begira ze ondo. Bai, liburua, kandela, xaboi eta labanda artean. Eta hori, gustora, gozo, bai. Bueno, zer espero duzu Durangoko azokaz? Ba, gozatzea, bai kontsumitzaile bezala, bai, sortzaile bezala, hori, disfrutatzea. Agobio barik. <laughs> Agobio barik disfrutatzea. Bai. Ez, erakus mailan egongo zara? Bai, ahotzenean lehenengo 3:30 tarte horretan aurkezpena, eta gero 5:00-7:00 tarte horretan elkarren. Bai. Ba, Irati Bediaga, eskerrik asko gurera etortzeko tartetxo hau hartu izanagatik, disfrutatu dugu liburuarekin eta disfrutatu dugu elkarrizketan noski. Neuk ere, mila esker zeuoi. Ondo pasa. Bale, ederto, zeuok ere. Bizitzan zerbait egin duzu, neurtu ahal duzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan egon dena hautsi zarenean. Zuk bueltan ezer, zuk berari zer, hautsa eta area. Tira, ba, hementxe jarraitzen dugu, goizeko 10:38, eta uste dut Iñigo Asensio ere, berriz ere hitz eske dugu. Aurrera, Iñigo! Bueno, ba, hementxe gabiltza, ba, musikaren plazara murgiltzen joan gara, hemen gazte pilo bat daukagu begira. Nondik zatozte zuek? Begoñazpi. Nondik? Begoñazpi. Begoñazpitik. Bai. Eta autobusez etorri zarete noski? Bai. Badakizue zuek zer erosiko duzuen edo zer lortu nahi duzuen? Ez. Ez. Ikusi eta ea zer gertatzen den. Bai. Ba, opariak baldin badaude hobeto, ezta? Bai. Dagoeneko lortu dituzue, ze jartzen du hemen? Antineutral. Ados, ba, oparia badaramate, jendea aurrera eta atzera, gaztetxoenek ez dute garbi izaten, nerabeek akaso zerbait gehiago, hemen urte asko daramatzan pertsona bat daukagu ondoan eta poltsa kokatu eta dena jartzen dabil Miren Zeberio. Galdetuko diogu, egun on, zer moduz zaude? Kaixo, oso ondo, eta zuek? Ondo esan beharko, hasi gara lanean eta moldatu ditugu egin beharreko guztiak. Aizue hemen Euskal Barrock Ensemble, Maio Jenart, Juantxo Zeberio, bueno, etxeko zaretenak eta Maili ere nahiko etxeko dena, denak bildu zarete stand honetan. Bai, azkenengo urteetan egia esan Juantxo anaia eta Euskal Barrock Ensemble partekatzen dugu postua, eta aurten Juantxo Maio Jenartekin disko berria atera du, Lur izenekoa, hauxe hemen daukazuna. Eta hauxe, gu daukagu hemen gure nobedadea, Xirribit, ipuin musikatua, Euskal Barrock Ensembleena eta Juan Cruz Igerabideen hitzekin eta bar. Eta halaxe, hementxe, gure lana pixkatea ikustea. Gauza bat esango dizut, nik Juantxori bota nion dagoeneko ea gure estudioan elkarrizketa akustiko bat egingo ote genuen, bera eta Mailirekin. Zuri eta Enrikeri ere baino gehiagotan bota dizuet, ea noiz etorriko zareten Euskal Barrock Ensemble gurera nolabait defenditzera, akaso Xirribita aitzakia ona izan daiteke, ipuin musikatu modura egiteko. Ba, zergatik ez, igual joango gara, joango gara. Juan Cruz Igerabideren engainatuko dugu, akaso bere hitzak norberak ahotsean jartzeko? Ba, bai, zergatik ez, ideia polita, egia esan oso ipuin polita gelditu da. Eta, venga, aukera ona, aprobetxatuko dugu. Miren, ondo ondo pasa eta ikusiko dugu elkar egun hauetan oraindik. Haixe, seguro, berdin. Eta Imanolek jarraitzen banau poliki-poliki hemen lekua egiten joango gara, ez da erresa mugitzea Durangoko azokan, baina ari gara lortzen pixkanaka tarte egitea, gaztetxo hauek ere hementxe dauzkagu, errespetatuko ditugu, Imanol hor gera daiteke arazorik gabe, ze Peio Gutierrez ere hemen daukagu, eta Peio Gutierrezen rolariaken estandean gauza asko ikusten ditut nik. Viniloak daude hemen, hemen rol jokoak daude, adur novela grafikoa, ipuin mitologikoan girotutako rol jokoa. Peio, egun on. Kaixo, egun on. Zer moduz zabiltza? Ondo, lortu duzue honaino iristea, ze hainbeste jendeekin zaila izango duzue. Bai, gaur meritua uste dut konexioek funtzionatzea baino izaten ari dela mugitzea, baina ez gara txikiak Imanol eta biok, baina ari gara moldatzen eta, bueno, tira, konta iguzu, rolariak hemen rol jokoak bai, bestelakoak ere, zerua ahoaken soinu banda ere ikusten dugu. Bueno, zuek bazarete oso jende poliedrikoa, Peio, baina gaur bereziki poliedriko zabiltza. Bai, bueno, bai, guk, bueno, rolariaken estandean, ba, hemen euskal rol jokoak baditugu, euskaraz egindakoa rol jokoak, baina baita ere, ba, Farmazia Beltza argitaletxeari txokotxo bat egin diogu, eta horregatik haien gauza berri batzuk baditugu hemen, ba, Hondar Ahoaken viniloa, liburua ere atera dute, eta Herio Anderearen trapupean komikia ere bai, hor badaukagu. Bueno, ba, denetarik hemen topatuko du entzuleak rolariaken, Peio, ondo ondo ibili eta gorde indarrak, azoka badakizu ondo luzea izaten baita. Bai, animo zuei bai. Bueno, ba, Julen Goiuri joango gara pixkana Olaia Intziarteren gana ere, ze badakigu bere managerrak esan zigula Olaia eraman egin behar genuela, atzo urduri zegoen, gero galdetuko diogu zein den bere harremana Durangoko azokarekin, den dena ez baita beti ezti zaporekoa hemen Durangon, Baina uste dut zuek ere gure hurrengo gonbidatua laster izango duzuela gure setean, eta ondo baderitzozue guk hemen bidea egiten jarraituko dugu zuek han bestelakoak egiten jarraitzen duzuen bitartean. Laster ez, Iñigo, hementxe daukagu jada gurekin gure hurrengo gonbidatua ere, zuek ere ondo ari zarete, animo, hemen goitik ikusten den itsaso horretan igerian, ea Olaia dagokigun ordurako ekartzea lortzen duzuen, eta bestela lasai, hemen itsaspertuan eta goitik ikusten denaren inguruan jarduteko ere ez daukagu arazorik. Etxerako modukoa da Olaia, topatuko dugu. Gero arte. Aio. 2020 zail hartan, Durangoko azoka gustatzen zaigun moduan ospatzekoa ezinezkoa zen hartan, asko hausnartu genuen kulturaren paperaren inguruan. Berretsi genuen liburuak, diskoak eta bestelako ekoizpenak jakintzarako tresnak ez ezik babesleku edo heldulekuak zirela. Testuinguru horretan azokak mahai inguru bat antolatu zuen, zergatik da zuzeneko kultura ordezkaezina eta hizlarien artean Amancay Gaztañaga sortzailea. Sortzailea diot ezin dudalako aukeratu. Amancay Gaztañaga musikaria, Amancay Gaztañaga aktorea, Amancay Gaztañaga antzerki sortzailea, Amancay Gaztañaga idazlea. Mahai inguru hartan ere ondorioztatu genuen zuzeneko hartu emana garrantzitsua zela zeharo. Eta horretara etorri da Amancay azokara, Martin Martina eta gauekoak aurkeztu eta jendearekin egotea. Trilogiaren hirugarren ale honen spoiler gehiegi ez egiten saiatuko gara, baina liburuaz hitz egiteko hementxe daukagu Amancay. Egun on, Amancay. Egun on, egun on. Zer moduz? Ondo, osea, oantxe pixkat, oantxe iritsi naiz eta ai ama, pentsatzen nun gaur lasaio edo egongo ginala, baina <laughs> zer da hau? Eromena, eromena. Ba, Gure bai. lehenengo elkarrizketatuak Irati Bediagak agobioa hitza aipatu du eta egia esan sentitu daiteke agobioa, baina tira, gustora egoteko moduko lekua da azoka eta gustora egongo gara ziur. Bi galdera egingo dizkiegu Durangoko azoka honetan gure gonbidatu guztiei eta zuri ere egingo dizkizut. Lehenengoa da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Ba, beitu, oroitzapena da, Eliza Ataian ite zanean, Durangoko azoka. Nere gurasoakin, oso txikia ginala, han da lehenengo oroitzapena. eta gero bai, hasi zianean karpak jartzen, karpa txuri batzuk, diskuak sartzen zituen, kriston hotza itezun bertan, <laughs> bustite ginean, eta lehenengo oroitzapena da hori, gu Asterix eta Obelixen oso fana ginen, eta euskeraz hemen argitaratze zan, osea, hemen jartze zuen, hola, hasteko eta egote ginen zai, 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 ez zigun uzten erderaz irakurtzen. <laughs> Orduan, hemen egote ginen, noiz, hori da lehenengo oroitzapena bezala, horren zai, bai. <laughs> Eta bigarren galdera da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Uf, ke ba. <laughs> Ke ba, beti toki, bueno, gurasoekin eta gero beti izan da lan toki bat bezala, ez? Eta ni gaina ez naiz bate masa zalia, esan bearra dakat. Eta, bueno, ez, ni hemen ligatzen izango litzake, buf, ez dakit ze gauza arraro gerta beharko lukeen, ez dakit ze etorri beharko lukeen. Hor nik uste dut, hor egiten da, azokaren amaieran ez, datuak, estadistikak, halako inpaktua izan du ekonomikoki, hor neurtu beharko litzateke ligatzearen kontu horrena, ze hor mitotik ere akaso asko egongo da. Baina hori reala, osea, Hori esaten digute, existitzen da, ez? Existitzen da hori. Existitzen da. Ba, ote? Ligatzen du, jendeak ligatzen du. Eta zuek zer pentsatzen zue? Ba, <laughs> bale, bale, bale. Nik estadistiketan ezezkoaren lekuan egongo nintzateke. Ba, nik baieztatu dezaket baietz. Bai, eh? Ligatzen dela Durangoko ba, Bueno. azokan. Bejonde izuela, ni desde luego hurra handi hauetan ez nitzake moituko ondo, ez, ez, ez. Baina egia da Durangoko azoka ez dela soilik landako gunea, eh? Durangoko Bai. azoka badela inguruan dauden, taberna zulo, gaztetxe eta txoko guztiak, eh? Claro. <laughs> Bueno, liburuan <laughs> murgilduko gara, guk bigarren kafean musikariei sarraskia egiten diogu, diskoetako abestietako letrak hartu eta horien inguruko galderak. Eta Durangoko azokan, ba, erabaki dugu, lehen ere Iratiri aipatu diot, idazleak ere torturatu nahi genituela <laughs> sarraskiarekin, eta orduan nik esaldi batzuk hartu ditut, Martin Martin eta Gauekoak liburutik, eta horien inguruko galderak egingo dizkizut. Bale. Peru jaiki eta gitarra imaginario bat jotzen hasi zen. Barre egin zuen. Eta Peruk dio, Faltan ditut gure musika entseguak. Idazketa prozesuan murgilduta zeundela, zenbat aldiz faltan bota duzu musika? Puf, musika denbora guztian bota faltan. Egia esan izan da duelo baten paso bat, Martin Martinare bai. Ba, nekien grises uzten ari ginanean, ni ja horren prozesuan murgilduta neon. Eta Martin Martina bai izan zan baita ere, bueno, ba, grisesei nolabaiteko amaiera emateko, bai, zeatako bat, ez, bai. Eta bueno, ba, hor neon, Peru gea gu, gea grisesekoak, eta bai, falta mota ez, gitarra, bai. Beste bat, maitasuna oso korapilatsua zela pentsatu zuen, edo harremanak behintzat. Agian, maitasuna sinplea zen eta Juliak begietara begiratzen zionean pizten zitzaion ur baino ez zen. Batek daki lagunok idazten duen honek ere ezin izan du oraindik sentimendu horren atzean dagoena guztiz ulertu. Hemen jada ez da pertsonaia hitz egiten ari dena, hemen idazleak ere txertatu du bere pentsakera. Bai, Martin Martinan jolas badao dala, narratzailea bea ere personaje bat da, ez, historian zehar. Eta kasu hontan ez naiz ni izango litzake narratzaile hori, bukaeran argitzea ala zein dan, ez, eta bai, azkenean, nerabezaroan maitasuna niretzat bazan zerbait oso, arrarua eta ez nekien oso ondo nola bizi, ez, fikzioak esate zin modu batera bizi behar nula, baina nik beste batea bizi nun, eta bizipen horiek nahi izan ditut hemen utzi nerabe horien, ahotan eta behaiei gertatzen zaizkien konfliktotan. Eta orain ulertzen duzu gehiago maitasuna? Ez, ez. Eskerrak. Ur handia dia, baina ederrak. Ederrak, azaltzeko esan behar nizun, ze hemen ere lantalde honetan ez dugu oso ondo ulertzen. Ez, bueno, baina ondo dago baita. Nik uste gauza batzuk ez diala ulertu behar. Bizin behar diala eta ja. Eta ja. Hurrengoarekin joango gea. Badakit batzuetan amaierak pena ematen duela, baina amaia hasiera da. Zer? Amaierak hasierak direla, zerbait amaitzen denean mundu berri bat irekitzen zaigu. Oso aproposa iruditu zait esaldi hau hitz egiteko, trilogia baten hirugarren, liburuaz hala sentitzen duzu? Bai, noski, eta gaina trilogia hau, amaitzea hor, hasieratik nekien hiru izango ziala, ez zala saga bat, eta bueno, ba, bai, irikitzea beste bide batzutarako, atiak eta amaiera hor dago. Bai, bai, horregatikan liburu hontaz ezin da hitz egin spoilerrik egin gabe, ze bea bere hasiera ja spoiler bada, orduan, kostatzen zait, ari geanean promozionatzen, ba, no, zer esan, ez? Baina bai, hemen amaitu itea, da sekretu danak argitara ertetzeue, baten bat suelto geratuko hor, baina nere idea bada hemen bukatzea, behintzat Martin Martinan historia hau. Hau kuantifikatzea zaila izaten da, baino galdetuko banizu zenbat den pena, agur esatearen pena, eta zenbat den lana bukatzearen sentsazio lasaitasun hori, nola kokatzen dira bi kontzeptu hauek? Pena da, oain ari naiz gehiago konturatzen hortaz, ez, ari naizenean elkarrizketa egiten, eta laneko mahaira joten naizenean, eta bitarte hortan ere ja idatzi dut beste gidoi bat, baina bueltatzen naizenean mahai horta oraindikan pertsonaiak hor daude, bizik daude, eta hor sentitzezu, ostras, honek urte asko okupau ditu. Baina beste alde batetik, nola lehenengo aldia zan holako zerbait egiten nula, eta bazeon bildur bat gai izango ote naiz, ba ja hor ikustia gauzatuta eta forma konkretu batekin, ematen dit holako pake bat, ez dakit, osea, ez dakit, igual, satisfakzioak irabazte jo bi sentsazioai, bai. Goiuri barkatu, baina berriz ere hor beran badabizkigu bi lankide atzera eta aurrera, eta berriz ere hitz eske ditugu. Iñigo, aurrera nahi duzunean. Hementxe gabiltza, iritsi gara musika plazaren sakontasunera poliki-poliki, eta hemen topatu dugu aspaldiko lagun bat, Iker Lauroba, egun on? Egun on, bai. Iker Laurobaren isilunea luzea izan dela ezin esan daiteke, baina hainbesteko sorkuntza prozesua eraman zenuen Iker, badela, bosgarren solairutik pixkat arnas luzearen ostean hartutako erabaki eta egindako disko bat. Bai, nik uste 4 urtetan 4 disko kaleratu nituen, eta Niretzako eta nahi nun denbora pixka bat hartu batez ere berriz konposatzen hasteko lasaitasunetik eta patxaratik, eta pentsatu nuen 50 urte betetze horrek bazuela zerbait hola borobila eta horregatik diskoaren kaleratzea. Stand erdia dauka hemen Ikerrek eta standean ikusi ditzakegu, udaberria, udazkena, negua, uda, bosgarren solairutik, zeru tolesgarria, nire gotorlekutik, majo. Bai, badoaz. <laughs> Adinean aurrera goazenean seinale ere bai, ez, gero ez da disko gehiago, gero ez da, bai, gauza gehiago kaleratuta. Inoiz kontatu duzu diskoak pilatu egiten direla etxean, zuk lehenengo diskoetatik orain kale batzuk badituzu. Guztietatik ditut, oso optimista ez. Beti pentsatu izan dut, badazpada, bakizue, disko fabrikak egiten dute zinetako palomita saltzaile bezala, pakete ertaina, paketetik ertainetik handira dagoen aldea oso txikia da, orduan ja handia hartzen duzu. Ba, ni berdina izan, egin dut beti, eta beti 1000 ale atera izan ditut, eta bakoitzetik izango ditut, 500 bat etxean <laughs> pilatuta, orduan imaginatu. Merke ari naiz saltzen horregatik bai, <laughs> Pixka gainetik kentzeko. Hori gertatzen da, 500 disko egiteak balio du 1000, eta 1000 disko egiteak balio du 1080. Iñigo. Orduan haste zara kontuak egiten. Iñigo, Bai, Julen. gauzatxo bat, nik iaz etxean banituen horrela proiektu ezberdineko disko mordo bat, eta inauterietan txorimaloz mozorrotzeko baliatu nituen. Ba hori ere posible da. Bueno, kontua da, hementxe Iker Laurobarekin aritu gara, jarraituko dugu berarekin hizketan sinatzen ari da Olaia, ea kamaran erakutsi dezakegun hori, eta Olaia Intziarte izango da gure hurrengo gonbidatua, 11:05ean egin dugu berarekin hitzordua, baina Razkinek esan zigun Olaia eraman egin behar genuela haraino. Eta Olaiak esan digu lasai joango dela bera. Bai, bai, guk bagentozen hona zu eskutik helduta eramateko bezala. Hori esan zigun Razkinek Olaia, etorriko zara, ezta? Bai, hori da ez delako nitaz fiatzen eta ongi egiten du. Baina agertuko naiz, eh? Agertuko naiz. Ez dakit iritsiko naizen, ze badago kriston jendetza. Bai, hobe duzu kanpora atera eta berriz ere sartzea. Bai, hala eginen dugu. Hala ere, Razkin ez da zutaz fio, baina gu bai, eh? Zu bai. Bale, ez fiatu sobera batzutan, eh? <laughs> Jarrai dezala diskoak, sinatzen hementxe Olaia Intziartek, eta laster izango dugu gurekin, eta Amorante Iban Urizar ere hemendik ikusten ari gara, baina estandetik kanpo, poliki-poliki kamerarekin iristen saiatuko gara. Iban, ondo al zara? Ondo, oso ondo, bikain. Erosle posizioan ikusten zaitut. Ez, ez, irakasle formatuan gaur. Irakasle formatuan etorri zara. Eta zure haurrei adoktrinamendu deitzea itxusi legoke, baina Bueno, ja batxilerreko ikasleekin etorri naiz, ja, ez dira hain haurrak ja. Eman dizkiezu ja zertzelada batzuk nondik egon daitezkeen proiektu interesgarriak? Ba, orokorrean hauek nerekin etorri direnak gaur badakite ja zeren bila etorri, berez, badire ja stand batzuetatik eta hortxe jarraitzen dute sinadura bila eta Irakasle lanetan ari zara hemen, baina zure proiektuak parte hartu duzun 11 proiektu dira Durangoko azoka honetan. Bai, bai, bueno, aurten lasaio, espero dezagun, hurrengo urtean berriro beste aldean egotea. Zaindu asko eta egongo gara. Egon bai. Aio. Julen, Goiuri Amankairekin uzten zaituztegu, laster gure bueltan izango gara, Olaiarekin han mailan eseriko gara guztiok, eta gero, nahi baduzue behintzat, jaitsiko naiz berriro hemen, musikaren plazara edo literatur ingurura, gure hainbat lagunekin aritzera. Oso ondo Iñigo, hementxe egongo gara zure zai, eta esandakoa, gero berriz ere beste bueltatxo bat egin nahi baduzu, gero gehiago, gero arte! Aio. Bueno, aipatu dugu ez, spoilerrak ez egitea oso zaila dela liburu honekin, eta orduan agian mamian sartu ordez, sorkuntza prozesuaren inguruan galdetuko dizut, ze hainbat lanetan, aritzen zara, antzerkia ere hor dago. Galdetu nahi nuen ea, teknikarik baduzun, disoziatzeko batetik bestera, ez? Agian, idazle batzuk esaten dute, jo, nik haurrentzako liburuak idazten ditudanean, jarri behar dut bai edo bai, hau abesti hau girotzeko, eta gero idazten dudanean telebistarako gidoi bat, etxeko argia bestelakoa jartzen dut, edo horrelako teknikarik baduzu desberdintzeko? Hau, ba, igual bai, bai. <laughs> Ba, igual badao zerbait inkontzientia hortan, musika, asko erabiltzet, konzentratzeko, soinu bandak pila bat erabiltzen ditut, osea, hori da nere, osea, orain esango nuke musika gehiena <laughs> entzutetena hori dala. Eta igual bai bada hor, abentura eta hemen sartzeko erabili ditu soinu banda konkretu batzuk. Eta gero gehien bada forma oso konkretu hartzeuela istorioak beak, ez? Batzutan zuk nahi dezu histori bat izatia zerbait, ez, orain dela gutxi gertatu zait, ba ni pentsatzen nun literatura zala eta de repente gidoi bat zan, ez? Eta iten naizean bitarte hortan forma hartzen ai da. Gero egia da, enkarguzko gauza dianean hor ja teknika sartzeala gehiago, ez? Osea, oso gauza teknikoa da eta normalian forma nahiko hasieratik enkargu badanean ja oso markauta dator eta badakizu zer dan. Baina bai, igual musikak badaka nere sorkuntzan holako espazio inkontziente bat. Ja, ze interesgarria. Gaur estandean egongo zara sinatzen? Bai, oantxe, ja ikusten ari naiz hor ari diala ja, batzuk, hortxe nago baina bai, Hortxe, orduan ez dizkizugu minutu gehiegi lapurtuko, joan beharko duzulako sinatzera, aipatu dugu trilogiaren hirugarrena dala, badela, bueno, pertsonaiei agur esateko unea, etortzen bada irakurleren bat eta esaten badizu egunen batean bueltatu daitezela pertsonaia hauek, atea zenbateraino dago itxita? A ber, ja eskaudie batzuk. Ja eskaudie batzuk. Eta hor, jarraipen bat emateko badao zirrikitu bat, baina momentuz, ez dago jarraipenik. Momentuz ez dago jarraipenik, eta hola gustatzen zait baita ere sentitzia. Irakurleak beste modu bateala bizi dulako baita ere amaiera hori, ez? Ados, libre utziko zaitugu, baina azkeneko galderatxo bat daukat. Gaur sinatzen arituko zara, baina bihar Piztiaken aurkezpena izango da. Zerbait esaterik bai horren inguruan? 6 ataleko serie badala. 20 minutu ez, ja, hogeita bost, hogeita hamar minutura pasa da, eta, bueno, badala suspense eta surrealismo eta terrorea nahasteun serie bat, eta nik uste dut, ezberdina behintzat, bai, gu oso gustua gaude eta etorri Irudienean egongo gea 12tan. Sekulako irribarrea atera zaizu galdera hau erantzuterakoan, beraz, hori bada nahikoa arrazoi Irudienera joan eta guk ere deskubritzeko. Eskerrik asko Amancay gurekin Zuei. tartetxo hau hartu izanagatik eta zoaz erakusmahaira, ze reklamatzen zaituzte Bai, hortxe daude ikusten ditut liburuakin eta gora eta bera eta a ber, banoa behaiena. Ondo pasa Durangon eta ligatzen baduzu badakizu, kontatu. Bai, kontatuko dizuet, baina zuek bai. Bueno, ondo segi, agur. Goizeko 11 puntu puntuan dira eta guk bigarren orduari ekin aurretik, estudio zentraletara joan behar dugu, bertan prest daukagu Lander Martinez lankide azken orduaren berri emateko. Lander, aurrera nahi duzunean. Kaixo Iñigo, egunon eta egunon entzule guztioi ere ongi etorri Aria biko albistegi laur honetara. Arazoren bat badugu Lander Martinez entzuteko, une batetik bestera entzungo dugu Lander Martinez azken orduaren berri izateko. Entzuleok, goizeko 11:02 izango dira segituan eta Lander Martinez lankidea prest dugu gure estudio zentraletan azken ordukoa gurera ekartzeko. Lander, egunon? Kaixo, egunon, Iñigo, egunon entzuleok, orain bai entzuten dugu, ez? Bale, segundu bat, Lander, oraintxe entzungo zaitugu, gure arazo teknikoak izaten ari oraintxe medio, baina bagaude zurekin, egunon, aurrera, Lander. Egunon bai, orain sartzen ara seinalea. Egunon? Bai, Lander, aurrera. Orain bai, egunon Iñigo eta egunon entzule guztioi ongi etorri Area albistegi laburrera. Lakuako gobernuak BBK Fundazioak eta Indar Funtsak osatutako partzuergoak Ibermatika erosiko dute, Ayesa taldeko dibisio teknologikoa erosteko eskaintzarik onena egin ostean. Akordioa urte amaierarako itxita egotea espero dute 2022an enpresa saldu egin zuten, besteak beste Kutxabank bankuak erabakita, baina orain Euskal Herrian errotuko dela ospatu du Mikel Jauregi Lakuako industria sailburuak. Eta bestetik aipatzeko dugu ere Bilboko harreragune migratzaileentzako harrerako euskal zerbitzuak 88 herrialdetatik etorritako 4015 pertsona artatu dituela lehenengo urtean, gehienak gazteak. Zerbitzuaren erabiltzaileak batez ere Marokotik, Kolonbiatik eta Aljeriatik datoz, eta ondoren Venezuelatik, Perutik, Nikaraguatik, Senegaldik eta Paraguaitik, Boliviatik eta Brasiletik. Gehienak gazteak dira, 37k 26 eta 35 urte bitartean dituzte, 26k 36 eta 45 urte bitartean, eta 17k 18 eta 25 urte bitartean. Informazio gehiago 12etatik aurrera. Gero arte. Eskerrik asko ba, Lander Martinez, segituan informazio gehiago eguerdiko 12etatik aurrera hementxe Naiz Irratian. Bueno, aterrizatzen joango gara entzuleok, ari gara, pixkanaka neurri hartzen honi guztiari, eromena da gaur mugitzea landako gunetik barrena. Erakutsiko dizuegu, hortxe daukazue, hau da landako une honetan, jendea barra-barra, batez ere gazte eta nerabeak. Bueno, ikusi duzue denetarik dagoela, Iban Urizar Amorante kontatu digu bera irakasle lanetan nola ari zen, bere batxilergo ikasleekin, bere nolabait ja nerabe gazte direnekin, baina haurrak ere ikusten ditugu. Denetarik gaur eta hemendik mugitzea zaila, Julen Goiuri, baina plazera ere bada, Durangoko azoka horrela ikustea eta jendetza behar du euskal sorkuntzak. Bai, niri grazia egiten dit papertxoekin ibiltzen direnean, ze batzuetan irakasleek etxeko lana jartzen dizkiete eta esaten diete, bueno, bingo moduko bat edo osatzen dute eta topatu behar duzu, Euskal Herriko mapari buruzko liburu bat, edo topatu behar duzu, 30 urte azpiko abeslari bat, eta hor joaten dira, jolasean, eta hori polita iruditzen zait, polita delako baita ere horrek esan nahi duelako aurretik ere landu dutela Durangoko azoka gelan, klasean, eta lantzeko modukoa da, ze hemen gauza pila badaude eta asko ikasi daiteke hemen, eta aizu, poza ematen du. Hemen ikusten dut jendetza eta gauza bat ez duguna aipatu, euririk ez. Durangoko azoka eta euririk ez. Ez altu hitz egin, Goiuri, atzo izan genuen, atzo gauean jasa polita bota zuen, baina gaur behintzat oraingoz badirudi eguzkia argiago ikusi dugu, dena esaten hasita orain eguzkia hodeiek estaltzen dute, baina zuk esan duzuna, ateri izate hutsa asko balio du. Bueno, baina gauzatxo bat, gu ari gara gure gonbidatuei bi galdera egiten eta zuei ez dizkizuet egin. Beraz, Iñigo, erantzungo didazu? Ausartuko zara? Saiatuko naiz. Lehenengo galdera da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena, eta bigarrena da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Bai eta bai. Bai eta bai, lehenengo oroitzapena da bai. Egia esan, nik aitortu behar dizuet badela hemen nolabait, nola esango dugu, hizkuntza edo jatorri arrakala. Nik gurasoak biak erdaldunak ditut. Ah, ligatzeko pentsatzen nuen. Ez, hori gerora kontatuko dizut. Eta nik ez dut gogoan haurtzaroan Durangon egon izana. Jakin badakit, inoiz egon ginela jakin badakit, baina ez daukat oroitzapen hori bat ere argi. Eta gero urte askoan behintzat, ez nintzen hemen izango. Oroitzapena duela urte dexentetakoa, duela 21 urtekoa edo badut, Manent taldearekin ja hona etorri, baino artista modura eta artean plateruenan ez zen kontzerturik egiten momentu hartan. Kanpoko karpetan. Ez, oraintxe, justu berreskuratu den gure, bai, bueno, publikoaren sarbideko eskuinaldeko, horrelako espazio horretan, hor egiten ziren kontzertu akustikoak. Eta gogoan dute egin genuela, ba, piano, bajo eta gitarra akustikoarekin, holako akustiko bat. Oroitzapen hori badut, baina, bueno, nahiko oroitzapen argia dut, nahiz eta urte asko igaro diren, baina haurtzarokoa egia esan, ba, aitortu beharra daukat, eta askotan aitortu dut, nik euskeraz ere 4 urterekin ikasi nuela, etxean biak erdaldunak ditudalako, eta horrek, ba, nolabait markatzen ditu. Eta bai, joan ginen Herri Urratsera, joan ginen Nafarroa gurasoek egiten zuten saiakera, gu euskalduntzeko, eta eraman ninduten ikastola batera, gaur egun hain polemikoa den, ba, hezkuntzaren arrakala horretan ere, ba, erabaki bat hartu zuten gurasoek, eta bar, baina nik Durangoko azokaren haurtzaroko oroitzapenik ez dut, behin egon omen ginen, hori diote, baina ez naiz gogoratzen. Ba, hemendik ari naiz ikusten dinosaurioei buruzko liburu bat, eta pentsatu dut Iñigo gazteari, bueno, asko gustatuko litzaiokeela liburu hori, dinosaurioen liburua. Ze gauza bat esan behar dizuet, hemendik gure balkoi honetatik dena ikusten da, eta gauza asko ikusten dugu. Baita datafono ugari ere, hori aipatu behar da, hemen Ticket baia da, Durangoko, zera, gaueko mamua, ez, pixka bat. Hemen ari dira lanean, eta inoiz baino banketa gehiago ikusten ari naiz baita ere, uste dut jendeak ikasi duela, zutik egotearenak, bueno, bere mugak dituela, eta jendeak ekartzen dituela etxetik bankutxoak. Bai, banketak nahiko beharrezkoak izaten dira, bestela hemen orduak luze egiten dira. Goizeko 11:08 dira, entzuleok, eta guk aurrera egin behar dugu, gure hurrengo gonbidatua norberak bere buruarengan konfiantza gehiegirik ez zuen, hitza bete du, egin beharrekoa egin du gurean da, eta segituan aurkeztuko dizuegu, ba, hementxe Durangoko azokako beste protagonistetako bat. Gaur gazteen artean, Olaia Intziarteren proiektuak interesa piztu duela esan digute, eta uste dut Olaiak berak, ba, dagoeneko lehen ere harekin aritu gara, ikusi duzue, diskoak sinatzen ari zela, ba, nolabait interes hori ere bizitzeko aukera izan duela. Zer dugu kantatuko, garai makurrak, gazteendako zer dugu kantatuko. Deus ere ez bada egia, zer du kantatuko, garai makurrak gazteendako, zer du kantatuko, toki batean. Astuna eta maldatsua egiten den urte hasiera goxatu zigun Olaia Intziartek Zerrautsa diskoarekin. 14 kantuko lan mardula aurkeztu zuen jada denboran hain urrun somatzen dugun urtarril hartan. Zerrautsa artean harribitxiak topatu eta haiek barneratu genituela sentitzen hasi ginenean berriz, urtea amaitu aurretik zura topatu dugu zerrautsa artean. Bi lan horietaz urteak eman duenaz, geratzen zaionaz eta datorrenaz hitz egiteko gonbidatu dugu Olaia Intziarte bigarren kafera. Egun on, Olaia, ongi etorri. Egun on, mila esker anitz. Zer moduz gara? Ongi, ongi eta zuek? Gu ere hementxe neurria hartzen, martxa hartzen, pultsua hartzen pixkanaka, ez? Azokari, Olaia, laster sartuko gara zure aurtengo bi lan horien inguruan hitz egiten, baina Goiuri lehendabizi pare bat galdera egin behar dizkizu. Bai, lehenengo, bueno, gonbidatu guztiei egiten dizkiegu, eh? Lehenengo galdera da, ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Lehenengoa nik uste dut izan zela, ja eskolarekin etorri ginela, ba, kanpaldi bezala, ez? Zeudeleko hor super aztoratu eta bar. Bai, hori errango nuke, ez dut sobera garbi oroitzen, baina bai, hori errango nuke. Eta bigarren galdera da, ea noizbait ligatu duzun Durangoko azokan. Kontzientiki behintzat ez. Ez que ligatzea oso kontzeptu lausoa da, eh? Claro, ni dakitela ez. Claro, gauza bat da norbaitek hitz egiten dizula interes profesional artistikotik haratago eta igual zu ez zarela jabetzen, eta ondokoak esan dizu aizu ligatzen ari zinen. Bueno, ni naiz konturatu. Horrek ligatzea bezala kontatzen du, Goiuri? Ba, ez dut pentsatu, orain arte. Bueno, erantzun horrekin geratzen naiz. Kontzienteki ez behintzat. Kontzienteki ez. Bale, guk gero azoka bukatzen denean, gero Gerediaga elkarteak egingo du bere, bueno, ba, ez dakit zenbat liburu saldu diren, ez dakit zenbat disko, ez dakit zenbat pertsona etorri diren, eta guk ere egingo dugu, ba, ligoteoaren, ehunekoa, bai, egingo dugu. Prentsaurreko bat egin beharko dugu agian. Baina bi galdera, bueno, tontakeria hauek gainetik kenduta, sartuko gara esne mamitan. Mamian sartuko gara. Olaia, esan dugu, urtarrilean etorri zen zerrautsa, urte amaieran heldu da zura, ez dakit, azken hilabeteak, azken urte eta paspiko hau, egurrean daramazula esan liteke. Egurrean. Bai, bai. Eta nik uste dut gainera tamaina hartzen edo tamaina Polit bat egiten gur horren. Hori zen intentzio printzipala, ba, Zerrautxak irekitzea bide berri bat, ez bakarrik kontzeptualki edo estilistikoki edo dena delakoa, baizik eta bide berri bat gauzak egiteko moduari dagokionez. Eta beraz, bueno, horretan ari naiz, eta momentuz gauza batzuk salbu, pues, nik uste dut tamaina hartzen ari naizela, beraz kontent nago horrekin bereziki. Bide bat aipatu duzu, bide batean, bide bat egiten ari zarela, bide batean sakontzen ari zarela, ez dakit Zerrautxa atera zenean, Zerrautxean babestuta jada zura bide horretan bazegoen? Erran nahi nizuke ezetz, ez, akaso zantzu batzuk melodiaren bat eta bar, baina ez, zura sortu zen Zerrautxaren bidea ireki bitartean. Beraz, enbor bereko ezpalak dira, ez dira? Bai, Bai, badira, enbor berekoak. Bai. Sorkuntzak sortzen du sorkuntza. Pixka bat aurreko diskoarekin ere gertatu zen, ez? Lana atera eta handik pixkatera Olaiak tap bazuen beste zerbait eskaintzeko. Bai. Orain ere gertatu da pixka bat, sortzen hasita pixka bat, geldiezin bihurtzen zaizu sorkuntza. Nik uste dut, pasatzen zaitena izaten dela, <clears throat> adibidez, estudiatu beharra nuelaik, ez nuen estudiatzen eta egiten nituen kantuak. Ez estudiatzegatik, ez kantuak egitegatik. Edo lana egin beharra nuelaik, egiten nituen kantuak ez lana ez egitegatik, baizik eta, osea, ez kantuak egitegatik, baizik eta lana ez egiteagatik. Eta finean kantuak egiteagatik ere bai. Beraz, nik uste dut hasten dutelaik bide berri bat, nik prokrastinazioaren erregina ez banaiz, benpin eskola hortakoa bai. Ados. Eta pasatzen zaitena da, igual beldur horretatik gauzei aurpegiz behiretzeko edo, hasten naizela, pi, piri, a ber, hau hemen zer da, ez dakit ze, eta nik uste dut horretatik etortzen direla gero hainbertze idea edo, eta sartzen naizela eskapatu nahian bertze mundu batean, eta bat-batean mundu hori bihurtzen da niretako superinteresgarria. Olaiarentzat master batean izena ematea beraz izango litzateke sorkuntzarako oso erabaki ona. Ziurrenik masterra gainditzeko ez hain ona. Hori da, hori da. Ja, ez, ez. Gainera ez naiz sobera estudiante ona, osea que... <laughs> Olaia, atzo hona iritsi ginenean denok genbiltzan gure standak, montatzen, zu ere, hortxe zurearekin, lanean, agurtzen gara horrelako egunetan oso azkar. Bai. Ei, ze moduz jende asko, Ja. batzutan besarkadarako denbora eta bestetan ez, eta ze moduz horri erantzun zenean urduri. Ja. Bai, Urduri. super urduri, atzo kaka egin nuen bost edo sei aldiz, <laughs> eta gaur ere bai, goizetik super gaizki, tripa itxia. Ni ez naiz egon azokan 2022tik eta 2022an oso ongi joan zitzaidan, demagun harrerari dagokionez edo zenbakiei dagokionez nahi baldin baduzu erran, baino gero egon nintzen super gaixo eta egia da egin zitzaitela pixke bat sobera bezala dena. Eta orden geroztik gelditu naiz ni sentsazio horrekin, eta aurtengoa bazen nola saiakera bat, aber honei buelta ematen diogun, baino, bueno, pues nervio guzti horiekin eta oroitzapen horreri buelta eman nahian edo. Zer du Durangok hori sortzeko? Zerk eragiten du tripaitxi hori? Zerk eragiten du komunera hainbeste joan behar hori? Bueno, eske jartzen zara, pues, zuk hain zure gelan eta zure, jendeakin edo zure libretekin eta ordenadorekin egin dituzun gauzak aurkezten, modu erabat zabal batean, ez? Eta hortxe zaude zu eta zure lana eta hori da pila bat irekitzea eta egunean egoten baldin bazara hainbertze ordu, pues, neri behintzat, hor egoteko privilegioa kontutan izanik ere, bueno, pues, produzitzen dit holako neke edo desgaste emozional bat, zeren zaude irekia egun osoa, eta berriz, eta berriz, eta esposizio maila hori niri kostatzen zait. Horregatik aurten adibidez hartu dut erabakia egongo naizela gaur bai, eta akaso bihar goiz partean akaso baita ere, baino ez naizela gehiago egonen, pues lagun batzuk egonen dire, eta bar, baino, bueno, pues saiatzeko tamaina hartzen baita ere, beraz, hori. Entzuleok Olaia Intziarterekin egon nahi duenak gaur eta bihar goizean du hitzordua beraz, baina lana hor egongo Bihar da. goizean ez dakit? Ez da ziurra, beraz, Ez da ziurra. Gaur duzue aukera oraindik garaiz bazabiltzate eta bestela saiatu eta bestela kontzertutara Bai, bertzetan, hori da, kontzertutara joan. Han, Hori da. lanak, organikoago, helarazten zaizkio entzuleari igual. Bai. Bai, niretako bai. Atera zaizkit, Ildots ari gara entzuten Zura lanetik, bueno, nobedade asko, ze bi lanak ere oso berriak ditu Olaia Itziartek hemen Durangoko azokan, baina Zuran pixka bat murgilduko gara, aritu ginelako, aurreko lanarekin, gure pianoan defendatu zenuen gainera lan hura, eta bar, lan laburra eta esango nuke zertzelada anitzeko lana izan dela, nolabait, bueno, kapritxo hitzaren zentzurik onenean aipatuko bagenu, izan daiteke pixka bat hau egin nahi dut, Bai. bossa novaruntz joan nahi dut, abesbatza bat jarri nahi dut hemen, hemendik joan nahi dut, izan da pixka bat hortik. Bai, hori alde batetik, eta bertzalde ikusten nolako momentu egokia zela niretako personalki, Zuraren unibertso horreri argi pixke bat eskaintzeko uste dute bizitzen ari garela momentu oso ilunak gizarte bezala, eta gaude hori ez, hirugarren mundu gerra baten hasieran eta iruditzen zait, esperantza gutxiko etorkizunak ditugula behin eta berriz, ez? Beraz, iruditzen zait momentu ona zela hori mahai gainean jartzeko eta pixke bat, gaztetasunetik edo eta baita ere horregatik, aurrekin, Baztango aurrekin kasu honetan, elkartzeana eta iruditzen zait momentu ona zela argi pixke bat, ekarri nahi izateko mahai gainera, a ber, hau dago eta honekin ze egiten dugu, galdera horren, bueltan edo. Negua berotzera datorren lana dela esana duzu, zu zeuk, Olaia, negua berotzeak, neguak bero, neguan beroa behar duenak edo gaur egun denok bizi ditugun garai hauetan uste dut babesa behar dugula, garrantzitsua dela, eta zu alde horretatik inguruan ondo babestuta zaude, bandaren, aldetik behintzat, talde sendoa, ez dakit, sortze prozesu horretan bandak ze presentzia, ze pisu hartzen du? Erabat izaten dela kantuaren araberakoa, baino beti, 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 kantu bat, egitetik edo konposatzetik, bukatzen dudan momentuan beti jartzen gara zirkuluan eta a ber, honekin zer, eta iruditzen zait bakotxak aportatzen duela erabat, bere estilora eta bueno, pues ez baleude kasu honetan Gema, Erik, Ander, Lore eta Josu proiektuan nabarituko zela, bueno, pues bertze proiektu bat. Azkenean bakotxak ematen dio bere ikutua baita ere, eta hori superimportantea da, eta bai musikalki eta bai personalki, bueno, pues gozada bat da, egia erran, zirkuluan jartzeko aukera edukitzea, eta bueno, zirkuluan ez diren bertze manera hainbertzetan egotea baita ere. Gozada aipatzen du Julen, baina enbidia pixka bat ere eman digu Kanadako bidaiak, ez? Horren inguruan akaso, Bai. galdetu egin beharko diogu. Bai, noski, Kanadan izan berri zarete, konta iguzu. Bai. Bueno, pues joan ginen, Etxepare Institutuan, bidez, bueno, En pour Montreal da frantsesez izena, edo En for Montreal, izeneko festival batera, bertan, pues, bazeuden herrialde hainbertzetako promotoriak eta hauta bertze, eta orduen joan ginen hemendik Euskal Herritik, Verde Prato eta gu, eta eduki ginen gainera suerte joteko banda guztiakin, beraz, horrekin superpozik, egon gara, ez dakit, 6-7 egunez edo Montrealen, eta izan da esperientzia berri bat gu, Euskal Herritik bai atera izan du gara Espainiako tokiren batera eta Kataluniara baita ere, baino hola ja penintsulatik kanpo erranen dugu ez ginen aterata, eta elkarrekin hartzea, pues, avion bat, ez dakit zer, ni ez naiz sekula hain urrun joan, hegazkinean eta ez naiz, sekula joan itsasoz bertzalde, beraz, izan da gozada bat hango esperientzia hori elkarrekin bizitzea, eta nahiz eta kontzertuak oso espresak izan holako istoriotan, pues bai, izan da kanpaldi bat bezala, eta batzutan ni monitore, bertzetan Joseba, eta hola, moldatu gara. Aizu Olaia, nik Montrealen badute oroitzapen bat oso polita eta da piano publikoak topatu nituenekoa. Ados. Topatu dituzue? Baten bat bai. Baina ez pentsa hainbertze, egia da Ez dakit asko diren, bai, nik bat topatu nuen eta iruditu zitzaidan igual legez zela, baino. Ja, ez, ez, ez. Baina hala ere iruditzen zitzaiten nahiko hiri bohemioa eta badagoela hor rollito bat, hola nahiko, bai, bueno, Bai, hasta, disko bat idaztera joateko moduko hiri bat ere bada. Bai, hala ere ni egongo nintzen seguramente katapurtxintxak begira. Eske jende modernoak ematen dit pixka bat pereza batzutan, baina bueno, hori da beste meloi bat. Aizue, goizeko 11:22 ditugu, Olaia Intziartek egun bakarra egin behar badu Durangoko azokan, denbora gehiago ere ez diogu lapurtu nahi, zura lan horren, bueno, ba, nolabait, ajearen lehen olatuan dabilela. Gozatu ahal den neurrian Durangoko azoka, eskertzen dugu kontatzea, bueno, Durangoko azokari eta nolabait norbere beldurrei neurriak ere jarri dizkiozula, eta bejon dizula. Mila esker, mila esker. Gonbidatzeagatik. Olaia Intziarte agurtu berri dugu entzuleok eta joango da bere setera, beraz entzuleok hemendik bazabiltzate, Durangotik bazabiltzate, segituan harrapatuko duzue bertan, edo harrapatzen ez baduzue behintzat, ez da gure errua izango, eh? Olaia, honuntza ez zara galdu, bueltan ere ez galdu. Venga, saiatuko naiz. Aio. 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 Bueno, ba, esan dagoa Durangoko azokan Julen Goiuri gaur oraindik gauza asko gertatzeko zaizkigunak, eta eurei ere errepaso egiten hasi beharko dugu, ze kontzertuak badira dagoeneko, estandetan saltzaile mordoa, baina salmentatik haratago ere espazio, bueno, ba, kultura anitza eta sortzaile anitza da hau. Bai, lehen aipatu dugu atartea, ez, arte ederren gunea ere baduela Durangoko azokak aurten, eta bide 11:23 dira, ba, Korrika txikian, joaten bazarete, 11:30etan zianotipia tailerra egingo dute. Zianotipia da, bueno, teknika bat da, eta bertan ikasiko duzue nola erabili, baina, bueno, hori gustuko ez duenak beste aukera badauka, Kabian adibidez, bideo mapeaketa lantegia, egiteko. Esan dugulako, Durangoko azoka aipatzen dugunean liburuak eta diskoak etortzen zaizkigula burura, baino askoz gehiago ere badela. Antzerkia ere badelako. 12etan antzerki sorkuntza partekatzen inprobisazioaz Karrika antzerki taldearen eskutik tailer hau izango dugu. Eta nik badakit Iñigori Doniñorrez asko gustatzen zaiola, baina lanean ari dela eta ezingo duela joan 12etan Ahotsenea musikara Aztia izeneko, Ez. bueno, aurkezpenera, Doniñorrez eta Oier Oier Gillanekin, egiten duten lan hori ikusia daukat eta gozatua, baina berriz ere ikusiko nukeen, egia da den dena, ba, beti ez dagoela gure esku eta gaur hemen gaudela entzuleok, lanean, eta lana egin eta gero, ba, egingo ditugu bestelakoak. Hori da, baina hori 12etan, hasiko da, bestela ere badaukagu komiki tailerra, Xagu Ganbaran, Eñaut Aiartzagoenaren, eskutik. Bueno, gauza mordoa dauzkagu, ez dakit, beste mahai inguru bat ere asko gustatu zaidana da, zer egingo dugu idazketarekin. Yolanda Arrieta, Nerea Loiola eta Amaia Egidazuk egingo dute, 1545 argitaletxearen eskutik, eta hau, ordu batetan izango da, eta hau ere benetan, interesgarria. Gero zer gehiago, Arima Soulek Gaua diskoa aurkeztuko duela 4:20 gutxitan Ahotsenea musikan, plateruenan, hori ere oso gomendagarria da. Nahi baduzu Goiuri, nik berriz ere eskapada egin eta Arima Souleko lagunak hantxe ikusi ditut, galdetuko diegu, ea nola dauden, kontzertu atarian? Bueno, bai, galdetu, ea nola bizitzen den Durangoko azoka etxeko lan horiekin. Ze gauza bada hona etortzea eta zuk zure lana defendatzea erakusmahai baten atzetik, eta diskoa hortxe dago, eta etortzen da eroslea, diskoa hartzen du, eta agian etxera bueltan kotxean entzuten du, baina zure aurrean ez du entzuten, eta beste gauza bada, kontzertu bat, eskaintzea, agian Durangoko azokari horrek ere gehitzen dio horrelako nolabaiteko presioa. Esango nuke baietz. Hala ere Goiuri, aurtengo nolabait berrikuntzen artean, edo bueno, aldaketen artean, bida, Eli Pinedo ikusten ari gara, kirolari olimpikoa eta olinpiar jokoetan domina lortutako kirolaria hementxe Durangoko azokan. Bueno, Eli Pinedok bizki bat dauka. Bueno, ikusten ari gara esan duzu, baina ikusten ariko zara zu, ze nik hemen dagoen jendetzarekin ez dut ikusten Eli Pinedo, ez dut ikusten, ez dakit. Ah, bai, bida, ikusten ari naiz, badakizu ze, sukaldari bat, sukaldari influencer bat ikusten ari naiz. Zein da sukaldari influencerra? Ba, hementxe dago, eta beraz baldin bada oso antzekoa da, tortilla de aspirina izena du bere kontuak, eta sukaldaritzan aritzen da, eta hementxe dago. Badakit, elkarbanatzen ditu, oso kultura zalea dela, eta elkarbanatzen ditu diskoak eta kontzertuetara eta joaten dela, eta bueno, ba, ez naiz harritu hemen iskusitakoan, baina bai, jendetza dago. Aipatzen nizun aldaketen artean Goiuri gaueko kontzertuak daudela. Bai, badaude. Eta egia esan, horrek ematen du, ez, tragotxo batekin pixkat gauean murgiltzeko palentinoko giroari nolabaiteko alternatiba bat emateko aukera ere, ez? Bai, ikuskizun berezia gainera izango da, gaurkoan 11:30etan Lukiek eta SSS izango dira. Kontzerturako sarrerak erosi egin behar dira, hori bai. Beste kontzertuetarako dohainik izaten dira, baina gaueko hauek, bueno, ikuskizun berezia da eta hauetarako sarrera behar da. Baina hau 11:30 izango da, Arratsaldean zehar ere gauza mordoa izango dituzue, ba, Durangoko azokaz gozatzeko, ni adibidez 7:10 kontzertu bat galerari ikustera joango naiz, Mugan taldearen kontzertua, baino badakit adibidez oso interesgarria izan daitekeela ahotsak gorpuztuz euskal emakumezkoen literatura aurkeztuko dutela Jon Kortazar eta Elixabete Alberdik eta bueno, gaia oso interesgarria da, beraz hori ere dastatzeko modukoa. Ba, jarraituko dugu, gaurko agendari errepaso egiten, entzuleok, nik martxa egingo dut, berriz ere nolabait, bueno, ba, Durangoko azokaren kaleetan barrena murgiltzeko gogoa daukat, gure, bueno, sortzaileen artean iritziak bildu, eta aukera baldin badago, ba, zuei eurak nolabait kontatzeko. Dantzaren iraultza entzungo dugu tartetxo batean, eta birkokatuko gara hemen landako gunean gure Naiz Irratiaren set honetan, entzuleok zuei gaur, ba, Durangoko azokaren lehen egun hau, irekiera egun hau, kontatzen jarraitzeko. 11:29 dira, eta Goiuri, ba, txatari ere errepasotxo bat edo bistaizoa bota beharko diogu, ezta? Bai, noski, hemen topatu ditut losintxa batzuk, esaten digute. Ara, hori ere bai. Ba, Goiuri ze guapa, Iñigo ze guapo be bai, muxu asko denentzat, bueno, horrelakoak ere jarri dizkigute, baino txatean irakurri dut mezu bat erantzun beharrekoa. Ea ba. Indio Okerrek galdetu dit ea hotzarentzako arropa hartu dudan. Izan ere, aste honetan aritu gara hitz egiten Durangoko azokan hotz egiten duela eta pertsonak ba gaudela, ez? Hotza asko sentitzen dutenak eta beroa asko sentitzen dutenak eta ni banaizela, ba, txikitan etxean esaten zidaten moduan doña kalorias eta beti bero eta jendea badabilenean jertsearekin ni tiradun kamisetekin ibiltzen naizela eta zuk ere termostatoa hala moduz daukazu. Hori da, izorratuta daukat, izorratuta daukat termostatoa eta grazia egin dit galderak, badakizu zergatik? Zergatik? Ba, nere txamarra atzo geratu zelako gure Tolosako estudioan. Nik eraman nuen txamarra horrela potoloa iletxoa daukana eta pentsatu nuen, hau hartu egin behar dut bai ala bai Durangora eramateko, eta orduan etxetik atera nuen. Lehenengo pausoa egina zegoen. Etxetik atera nuen txamarra, berokia, eta eraman nuen Tolosako estudiotara. Tolosako estudioetan, claro, entzuleek ez dakite, baino guk gaur hau egin ahal izateko sekulako montajea dago atzean, eta hartu behar genuen materiala, hartu behar genituen kableak, kamerak, ordenagailuak, bueno, denetarik, eta ba, prozesu horretan furgonetan sartu gabe geratu zen nere berokia. Eta hantxe egongo da goixo-goixo gure Tolosako estudioetan, eta ni aldiz hemen nago Durangon, orain ez dut hotzik, baina egia da 11:30 direla, eta hotza beranduago iritsiko dela iluntzen duenean, eta orduan agian komeriak. Agian horregatik, Julen, jertxeren bat topatzen baldin badut, eta lehen ere aipatu dut hau polemikoa dela, merchandisingarekin eztabaida dagoelako hemen, baina gustoko dudan jertxeren bat topatzen badut, uste dut bekatua egingo dudala eta erosi egingo dudala. Entzuleei kontatuko diegu zer jartzen duen baldintzetan. Hemen Durangoko azokako Ea, bai, gauzak argi uzte aldera. Gauzak argi uzte, ze uste dut zintzotasunez jokatu behar dugula, eta ondogi dagoela zuek jakitea. Begira, duela urte batzuk merchandisinga ez zen baimentzen. Soilik diskoak eta liburuak, edo diskoak, edo viniloak, edo, bueno, nahi zenuen formatua, baino merchandisinga bera ez zen onartzen. Aldatu zen ordenantza edo arautegi hori, eta orain baimentzen da, egia da orain ere askoz gehiago kontsumitzen dugula horrelako produktuak, ez? Ditugula. Eta baimentzen da nobedade bakoitzeko merchandising produktu bat. Hau da, ni balin banator, ez dakit, Izaro naiz, eta Perlak diskoarekin nator. Bai. Berrikuntza bezala. Eta egin dut kamiseta bat perlak jartzen duena. Hori ekar dezaket. Hor balio Baino ezin dut ekarri sudadera bat limones en inviernokoa. Edo ezin dute ekarri nola perlak diskoa atera dudan, 5 kamiseta, 3 poltsa eta 4 motxila ekarriko ditut. Hori ezin da, baino jendeak egiten du. Ekartzen du. Ekartzen du. Eta aitortuko dugu baita ere erakusmahai batzuk erakusmahai baino dendatxo bihurtu direla eta badiruditela, horixe, arropa marka bat. Ondo edo gaizki iruditzen zaidan hori beste kontu bat da, baino, aizue, zuek jakin dezazuen, berez hori ezin dela eta betetzen duenari ere aitortu behar zaiola, ondo ari dela eta araudiaren arabera jokatzen ari dela, eta aizu hori ere azpimarratzeko modukoa da, ze nik noiz edo noiz ikusi dut, sortzaile, gainera agian ez ezagunen bat esanez, jo, nik ez dut ekarri produktu hau, ze ezin zen, eta orain ikusten ari naiz hemen mundu guztiak badituela. Bai, zuk esan duzuna, iritzia eman beharrik gabe, hori da egoera, horrela hori dio araudiak, gero egia da, jendeak, araudiaren interpretazioak, batzuk alde batekoak eta besteak bestekoak egingo dituztela, baina Goiuri esango dizut, eguraldi iragarpenen arabera, uste dudala behintzat, bihartik aurrera epeltzeko joera hartuko duela giroak. Ez dizut esango, 27 gradutan, makutxotan ibiltzeko moduan izango garenik, baina uste dut gauean ez duela hainbeste hoztuko, beraz, temperatura aldetik, nahiko giro leuna izan genezakeela, beraz, atzo zuk ustez hartu, baina azkenerako Tolosako estudioan geratu zen, ze hori ere askotan gertatzen da, eta are gehiago, horrelako abiaduran gabiltzanean, ez gauza prestatu, bestea jarri, bestea ekarri, bestea kendu, ustez hartzen dituzu gauzak, baina azkenerako, han geratzen dira. Eta hemen ere dena esaten hasi da, ateak zabaldu dituzunetik nabarmen, berotu da giroa, ez bakarrik, hemen azokako giro hori, estanetako giro hori, baizik eta temperaturak ere gora egin du, eta ni neroni oraintxe bertan, hementxe mangamotxean, nago, eta jendea ikusten dute, eta ikusten ari nintzena, Goiuri, Jon Arretxe, sinatu eta sinatu hortxe. Han al dabil, Bai, bai, ikusten dut. Ereingo estan inguru horretan. Bueno, horretaz ere aritzeko tartea izango dugu azoka honetan, baina Baina Arbizuko txistorrari buruzko liburu bat egitea, bueno, ez da txistorrari buruzko liburua, baino bada, ardatzetako bat, eta hori ere, bueno, bada oso Jon Arretxe, ez? Zalantza izpirik gabe. Ondo iruditzen bazaizu, Goiuri, Iñigo Asensio berriz ere alde egin digu hemendik, eta ea non dabilen, ea hitz egiteko moduan ote den. Iñigo, non zabiltza? Badirudi oraindik Iñigo ez daukagula konexiorako prest, ea hitza eskatzen digutenean, emango diogu tartea. Goizeko 11:35 dira, pixkanaka ari gara, Goiuri, gaurko lehendabiziko, Durangotik egiten ari garen lehendabiziko saio honetako azken txanpara heltzen, oraindik ere Ruper Ordorika elkarrizketatu behar dugu. Eta asko galdetzen digute, Julen, zein den egun egokiena Durangoko azokara etortzeko. Eta esan behar dizut ez dakidala zer erantzun. Nik, eske, uste dut ez dagoela egun on alde batetik dago daukazun planaren arabera, eta bestetik dago, jendetza dagoen lekuetan zer moduz moldatzen zaren. Niri goizean, batek galdetu dit, jo, astelehenean joaten banaiz zer moduz, eta esan dio, jo, astelehena izan liteke akaso jende aldetik egunik, lasaiena, erosoena, estanetan batetik bestera ibiltzeko. Martxa festa gustatzen baldin bazaizu eta parranda giroa nahi baldin baduzu, akaso gaur, bihar eta igandea izan daitezke egunik egokienak, astelehenean Hego Euskal Herrian jaieguna dela kontuan izan da. Egun batzuk badutela bere nortasuna, ez? Ostirala edo lehenengo eguna izaten da ikasle goiza dela eta hemen Oraintxe momentu honetan haur eta nerabeak ikusten ditugu eta arratsaldean ere agian familiak ikusiko ditugu. Bihar larunbata da eta bihar gazte eguna izango da eta horrela dago programazioan ere, egitarauean ere horrela jasota dago eta orduan bihar parranda giroan murgilduko gara, baina egia da, aizu, ezin zaila dela asmatzea, eh? Ni egon naiz erakusmahai batean diskoak saltzen, eta lehenengo urtean egin genuela horrela gure kiniela edo, esan ez, bihar etorriko da jende gehien edo bihar salduko dugu disko gehien, eta ez genuen asmatu. Ze urtetik urtera ere joerak aldatu egiten dira. Eta ikusiko dugu aurten ere zein izango den egun jendetsuena. Nik esango dizuedan gauza bakarra da etortzeko, gozatzeko, merezi duela, hemen badagoela maila oso oso altua eta liburu, disko, jostailu, ipuin, denetarik topatuko duzuela, baina horrez gain elkarrizketa oso interesgarriak eduki ditzakezuela sortzaileekin, eta oso polita dela hemen sortzen den ekosistema hori. Behin Gatibuko Alex Arduiri entzun nion berak azoka bukatzen zenean urtero sentitzen zuela udalekuetatik bueltan zijoala etxera eta inoiz berriro ikusiko ez dituen lagunekin egotea bezalakoa zela, eta pixka bat egia da udaleko sentsazioa izango dugula azkeneko egunean, eta gaur lehenengoa da, indartuta gaude, sasoian gaude, eta nik gaur gomendio horixe besterik ez dut, etor zaitezte Durangoko azokara. Eta bestetan askotan esaten duguna, Goiuri, hemen jendea zuk esan duzu parranda giroa, parranda noiz egin, parranda noiz ez egin, hemen egunez egun joan behar da, eta gaur parrandarako gogoa baldin badaukazu, nahiz eta zure plan borobilena ustez larunbaterako edo iganderako izan, gaur egin parranda muturra, eta bihar, oraindik ere gogotsu indarrean baldin bazaude, berriz ere aprobetxatu, kontu hori izaten da, kontua dena parrandarako nahi dutela, baina usten zuk markatuta daukazun egun horretan, ez daukazu gorputzaldirik, ez daukazu gogorik, buruko mina daukazu edo zer gauza gerta liteke, beraz, egunez egun joan, eta gustura baldin bazaude, aprobetxatu. Hoi da, eta beste gomendio bat da, Durangoko azokako webgunea oso mamitsua da, eta sartu eta begiratu, ze bertan adibidez jartzen du ze idazle edo ze musikari egongo den zein egun eta zein ordutan sinatzen, eta horren arabera ere antolatu dezakezu zuk zure bisita. Agian nik bai ala bai egon nahi dut Uxue Errazkinekin. Eta hemendik ikusten dut Uxue Errazkin hor Ereinen sinatzen ari dela eta lanean ari dela, eta esaten dut, horren arabera moldatuko naiz eta joango naiz Uxue dagoen egunetan. Kuxkuxeatu, miatu durangokoazoka puntu eus webgunea, benetan informazio mordoa topatuko duzue hor eta merezi du. Eta etortzen zaretenean ere ez etorri dena ikusi nahi horrekin, ze dena ikuste ezinezkoa da. Gauzak garbi esaten hasita hemen ekitaldiak goizean hasten dira, azokak 10:30 zabaltzen ditu ateak, eta handik aurrera, iluntzera arte, eta aurten ere, hori ere aipatzekoa delako, Plateruenak berreskuratu dituela gaueko kontzertuak, gaur bertan, Lukiek eta SSS taldeak ariko dira, eta bihar Nasker eta Mirua ariko dira, beraz, egun osorako plana dago, baina ez etorri lepoa estutu, estu, estu eginda dena ikusi nahi horretan. Tokatzen dena ikusi, zuk esan duzuna webgunean begiratu ondo, parean egokitzen zaizkizun gauzak ikusi, eta hortik aurrera, gozatu eta utzi inprobisazioa ere tarte bat Durangok horretarako eta gehiagorako ere ematen duelako. Guk noiz egingo ditugu erosketak? Aldenean, guk aldenean. Eta astelehen arratsaldeko 6:10 gutxien ikusten naiz, estan batean baino gehiagotan, erreguka, ez ze honek geratzen al zaizu zerbait? Horrelakoa garelako, ezta? Horrelakoa gara. Bi musu ematea falta da. Bizitzan zerbait egin duzu, neurtu ahal duzu. Bide horretan zenbat lagun egin dituzu. Zure ondoan egon dena hautsi zarenean. Zuk bueltan ezer, zuk berari zer, hautsa eta area. Entzuleok, goizeko 11:51, barkatu, 41 minutu, entzuleok eta ikusle zareten horiei, bagara bueltan, ibili gara aurrera eta atzera, Julen, baina beti ez dugu lortzen nahi dugun helburua eta kosta zaigu han musikaren plazan amaiera hartatik zuekin bat egitea. Jendetza dago eta konexioak pixkat dantza egiten dute, baina tira, ezur haragizko komunikazioan ere hemen zuzenean moldatuko gara. Zalantza izpirik gabe, une batean pasoa ematen hasi garenean pentsatu dute dagoen jendetzarekin akaso, zuk esan duzuna, kablerik gabeko komunikazio moderno hauek akaso horrelakoetan ere huts egin dezaketela, ala ez huts egin, bueno, hainbeste jende dagoenean ez da harritzekoan, baina datozen minutuetan ere uste dut gustora aritzeko moduan izango garela. Gogoa genuen hurrengo gonbidatuarekin aritzeko, gure uhinetan Iker Gurrutxaga lankidearekin ere luze eta xehetasunez aztertu zuen bere azken lana, baina segituan gurekin Ruper Ordorika izango dugu entzuleok hementxe, bigarren kafean Naiz Irratian, eguerdiko 12etarako azken minutu hauetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Jaka urdinean lore bat, lore zuri bat, beste inork ez darama, zuk dakizun eran. Garai batean bazirudien maite nuen dena betiko izango zela. Hori da Ruper Ordorikaren lurra ikutu barik lan hau entzuten hasten denak entzuten duen lehen esaldia, akaso iltzatuta geratzen den esaldia, eta atrebituko nintzateke esatera nostalgia zertxobait denostatuta dagoen honetan, nostalgia ariketatik ere baduela lan honek. Haren liburuxkan aurrean, aurrera jarraitzea besterik ez da, hainbeste denbora elkar ikusi gabe, heldu ziren usuak eguna laburra zen, euria eta haizea ere heldu ziren, edota bada leku bat nire gogoan non gaitzik ez den sekulan. Agian iltzatuta ere baratze aldean zegoenean jasotako mezu haren giroan egindako kantua, gero zer. Gaurko sarreran aipatu dizuegu Ruper Ordorika gurekin izango zela, eta aipatu ere aipatu dizuegu oso Ruper Ordorika zen diskoa ondu duela Ruper Ordorikak, edo hori sentitu dugula eta poza eman digula. Ruper Ordorika, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Barkatu, mikrofonoa zabaldu beharko dizugu bestela. Bai, egun on. Nekez. Egun on eta ongi etorri, Ruper. Hori da, egun on, egun on. Bueno, azkenekoz aurrez aurre egon ginenean, kubatar giroetatik zentozen, bestelako doinu eta kolore batzuekin iritsi zinen gure Tolosako laborategira, eta hark bazuen Ruper Ordorika kutsua noski, baina beste kutsu asko ere bai, beste kolore asko ere bai. Haren zuzenekoa gozatu genuen, baina gure iraganean ere geratu zaigu eta Ruper lan berriekin iritsi da, lan berriak egiten, jarraitu duen musikaria da. Baina esango nuke lan honek baduela asko hori Ruper Ordorikaren esentziatik, betiko bidelagunak, eta akaso, eta hemen, lehenengo galdera, korapilatsu izan daitekena, nostalgia ariketa bat bada disko hau edo zuk ere nahiago duzu nostalgia pixka bat baztertu? Ez dakit, izan daiteke. Nik uste dut, iraganera baino gehiago beste nunbaitera begiratzen duen diskoa dala, ez? Beste, eguneroko errealitate honekin bat eginez eta beste nunbaitera joan nahia, ez da? Holako zerbait, bai, alde horretatik, eta izan daiteke nostalgia, nik uste dut badela, esan beharreko zerbait, barruan neukana, naiz oso zalia, gaur egun gauza asko adierazten ditugu alaiki, ez dago neure baitan, hola jokatzei, baina hola atera zaizkit kantuak eta bai, ez dakit, denetarik badu, uste dut, oreka bat ikusten dut, eta musikalki ados nago, bai, neure kantu hutsak dira. Izango zela. Super harritzen nau gauz batek, eta akaso esango didazu galdera zuk erantzun baino guk erantzun behar dugula, baina azken asteetan jende ondo gaztea, ni baino dexente gazteagoa etorri zait, joa, Iñigo, Ruperren disko berria, ze ona! Jo, ze, eta nik pentsatzen nuen, bai, gutxi hunditu gintuen, Erdibanarekin hasi ginen disko hau entzuten bigarren kafean, eta banan-banan kantu guztiak entzun ditugu. Baina ze gaitasuna ibilbide guzti honetan egindako lan guztiaren ostean, konektatzeko baita oso entzule gaztearekin, Ruper, eta oso Ruper den disko hau denek gozatzeko. Bueno, zorionak hasteko, eta ez dakit horren inguruan hausnarketarik egiten duzun. Bueno, eskerrik asko, baina nik beti esan ohi dut beharko genukela errebisatu gure, bakizu gaztia esaten dugunean, dirudi talde homogeneo bati buruz ari garela, era bateko jendeari buruz, eta nik uste dut zaharretan bezala eta erdikoetan bezala denetarik ere badagola, eta ez dakit, gauza ederra da hori esan didazuna, eta hola izan dadila, ez da? Zen da, ez baituzu pentsatzen entzule baten adinarekin kantu bat osatzen duzunean, ez? Eta, bueno, hola da. Inorengan pentsatu duzu kantuak sortzerakoan? Bueno, beti baduzu entzule virtual bat hor buruan, ez? Baina ez dakit zehazten hori hasieratik pentsatu dut, nahiz kopuruz asko aldatu dan da abar, nik uste dut badudala entzule euskaldun bat burua eta musikazalia, bai. Baina hortik aurrera ez dakit deus. Bakizu, jendeak baita ere urteen poderioz eta ez dut esango ohitu, baina hainbeste pairatu behar gaituzte hainbeste urtetan, ohitu ere egiten diela gure kantaerarekin eta bai. Bueno, Leo Abrahams, John Zorn, Kenny Wollesen, bidelagun zaharrak denak, tartean ere Arkaitz Miner, Dani Perez, Alberto eta Nando de la Casa, Victor Sánchez grabaketetan, hemen ere asko dago Ruper Ordorikatik, ez? Berriro bildu dituzu betiko lagunak esango nuke. Bai, saiatu naiz nire burua libre uzten, ez pentsa garbi entzuten nuenik nire buruan nora nahi nuen, Saiatu naiz kantuak ahal bezain bat lantzen nire kasa, gero erakusteko, eta Leorekin bigarren diskoa dut, kontrabajista lehenengoa, eta Kennyrekin ja 8 edo 9 orduan. Baina nik beti esaten diodan moduan berari, Kenny, nie kantuek nahi dute zuk jotzia. Orduan ez daukazu beste erremediorik. Eta kantu hauek nahi zuten Kennyk vibrafonoa jotzea, ze vibrafonoak presentzia eta protagonismo indartsua dauka disko honetan. Bai, ez da lehen aldia akaso, baina ez, bizpahiru bera vibrafonista ona da, eta nik asko maite dudan instrumentoa da. Bai, eta probestuz hemen zegoela, hori, sartu dugu, nik asko maite dut vibrafonoaren timbria, ez da. Azken lanetan ere hori baliatu duzu, ez? Kenny Wollesen hemendik zebilela, haren biren egutegiak oso presente izaten dituzu. Bai, izaten ditut, berak ere idazten dit noizean behin. Eta justu orain zeukan azaroan suspenditu dan, bertan bera gelditu dan Laurie Andersonen kontzertuan, etorri behar zuen. Eta lastimea zen, eta diskoa oraindik ez diote eman. Baina, bueno, hori gertatuko da, ze ia urtero etortzen da, dala ja zaldira dela festival ezberdinetan, ez? Menditik urrutira leku hori zeru txiki bat hara nahi du itzuli. Duela gutxi, Ruper, hemen eserita dagoen Julen Goikoetxea eta biok Janire Arantzaberekin, esan ezinekin izan ginen Azkaraten jotzen, gure lan berria aurkezten. Eta han Azkaraten baziren Jonan asko maite zuten asko, elkartean afaltzen eman ziguten eta etengabe gogoratzen zuten, esaten ziguten, honi Jonanek bailar puntu bat jartzen zion eta honi Jonanek eta jo, ze ederra, ez, musika egitera joan eta, bueno, guk ikaragarri pila ezagutu ez, baina harekin konpartitutakoak ere baginen eta haren nolabait, bueno, oroitzapenak ere euren artean bazituztela. Akaso horregatik disko hau entzutean ere nik Jonan Ordorikaren oroitzapen hori zure ahotan sentitu dut. Bai, bueno, zehatza ere badago, oroitzapen zehatza ere badago, baina bueno, aldaketa handia izan da niretzako, esan beharrik ez dago, eta bueno, Azkarate aipatzen duzu, nik hainbat eta hainbat disko eta lan egin ditutan, burutu ditut, ez nirea bakarrik, eta aipatzen duzun soziedadean ere aritua naiz. Baditut argazkiak eni eta Ben Monder da Scully Sverrisson duela, ba, dabilen harria denboretakoa, izango dira 30 urte edo, han grabatu genuen ere. Eta nik uste urte guzti horietan disko osoa ez bada parte batan egina dudala. Anaia gaztia galtzia ez da hori arinki gainditzen dan ez zerbait, eta horri gehitzen badiozu, urteetako lankidetza hori, ba, pentsa, azken diskoa bakarkako hori egin nuena, bakarkako bigarrena, biok egiten genuen, haren bere gela txikian, ez da? Eta orduan, bai, behar izan dut berziklatu, oso babestua sentitu naiz baita ere, esan behar dut, eta hor da, hau da aitzina egin behar, ez? Bai, baina ez nekien, Azkaraten ibiltzen zinetenik, jotzen, ze egiten duzu, ez? Ze eratako Gerora Julen oparituko digu Ruperri esan ezinen disko bat, eh? Bai, favorez. Bai, tartean, den dena kontatzen hasita, lehen aipatu dut, jende gaztea kontatzen didala, jo, ez Ruperren azken diskoa ze ona, eta orain artean Janire Arantzabe zegoen. Bai. Janire Arantzaberekin, bere proiektuarekin, esan ezinekin, joan ginen gu bertara jotzera, Bai. eta ez dizugu kontatuko zer egiten dugun, diskoa oparituko dizugu, Ruper. Bai. Gero joango gara. Bai. Diskoa zure eskutara helaraztea. Viniloa entzuten duzu etxean, C D-a, Bai. viniloa bai? Bai, baina, bueno, C D-a, Ez, C D-a vinilo oparituko dizugu gustura. Oraindik badut C D automobilean, eh? Ah, bai. Orduan Bueno, ni orduan naiz bat eta bat, akaso. Bai, ez, ni naiz suertedun horietakoak zen eta autoan asko entzuten da. Bai, kontua da, lehengoan aritu ginen, ez? Zenbat urte behar ditu izan zure autoak oraindik Durangoko azokan disko bat erosi eta non entzun izateko? Bai, hori da. Eta behar du auto zahar xamar batek, gaur egun hori galtzen ari gara eta. Holaxe. Ba, nire bi arrebek erosi behar izan dute C D-a hau entzuteko. Baratze alde. Ere isildu zen bat batean. Sentimendu baltz baltza zen bai, baina artean ezin sinistu inolaz, ez ginela berri. Ruper, lehen aipatu dugu Durangoko azoka batzuentzat badela, 30 urte aipatu dituzu zuk, Azkaraten zenbiltzatela, pentsatzen dut 30 urte ere izango direla, edo gehiago Durangoko azokan bueltaka ibili zarela, ez dakit zenolako harremana duzun, azokarekin, ze azken astetan kontraesanen inguruan hitz egiten entzun zaitugu, ez gara igual hortan murgilduko gaur, nahikoa hitz egin duzu eta, baina bai Durangoko azokak berak batzutan sortzen dizkigu, eta ez dakit zenolako harremana duzun zuk azokarekin berarekin. Bueno, nik, esan beharrik ez dago hau guztiz beharrezkoa dala gure, ez dakit, bizimodua esan behar nuen. Eta nire kasuan baditut, joan etorriak, ez? Hasi, gaur entzun dut 60 urteurrena dela. Ba, nik uste lehen urtean hemen nintzala, ja, autoestopez etorrita Gasteiztik, Elizako atarian egiten zan. Orduan, eta guretzako zan, meka moduko bat, etorri beharreko zen, eta pentsatu gaur egun ez da errez pentsatzen ahal, baina euskal liburu asko eta asko ezin ziren beste inon aurkitu, ez da? Eta niretzako, urte luzeetan hona etortzia zan liburu horiek, eskuratu ahal izatea, batzuk oso importanteak gertatu dienak niretzako, oroitzen naiz Auspoa sortarekin, berso liburu haiek, bueno, niretzako oso importanteak izan zirenak, Edo Nafarroako Diputazioak ateratzen zituen dantza, Luzaideko dantzak eta holako liburuak beste inon aurkitzen ez zirenak, ez? Eta gero gainera poliki poliki lagun talde bat elkartzen ginen honen aitzakian da urtean behin eta bai, baina gero norbe hasten denean diskoak ateatzen da merkatuan sartzen denean, gero eta zailagoa zan hona agertzia, ze, jende ezagun pilo bat, ez dakit pixkat nahastu egin nintzen hortan da, orain egia esan, erdi, bueno, egin beharreko gauzetara etortzen naiz, baina hau guztiz beharrezkoa dugu, erakusleiho hau. Egin beharreko gauzetaz ari zara, musika akaso plazer handiagoz egiten duzu. Sentsazioa ematen du behintzat musika egiten jarraitzen duzula plazer handiz, ez beharretik, Ruper. Bai. Erabat, ze egingo dugu, ba. Gure pasioa hauxe da, eta, gaixo euskaldunak, ez? Hainbeste aguantatu beharra. <laughs> Aizu, zuzenekoak ere iritsiko dira eta iritsi dira, eta oraindik zu zuzenean disko honekin ikusteko aukerarik ez dugu izan Larrazabalen izango zara etzi? Etzi. Etxetik gertu esango dugu, bizimodua aldatu ez baduzu behintzat? Bai. Badute hor, gainera zorretan naiz, Larrazabalen zen eta, bueno, iran urtean joan nintzen hango literatur klubak gonbidatua eta Joseba Sarrionandiarekin, eta ahotsik ez neukan, osea, haiek kantatu behar izan zuten, eta han esaten duten bezala itzuliko naiz, arrainen naiz, esan nien, <laughs> eta holaxe egingo dugu, lehenengoa hor da, bai. Aizu, aipatu dugu disko hau grabatu duen taldea, batzuk asko, betiko bidelagunak, zuzenekoan zein izango dira bidelagunak hori ere jakin nahi dugu. Bai, betikoak Nahiko ere, frikiak bai. garelako gu ere, eta, betiko mugalariak, Lucho Neira, kontrabajuan, da gero Asier Oleaga Asier Oleaga, Arkaitz Miner, Arkaitz Miner. eta Nando ere etorriko da. Nando izango da. Nando de la Casa, bai. Beraz, boskotean defendatuko duzue. Bai, hasteko behintzat, gero ageriko ikusiko du. Orain, bakizu, abiatu egin behar. Abiatu egin behar, Larzabalen izango da lehen aukera, abenduaren 13an datorren astean, larunbatarekin izango da, ez da? Larunbatarekin. Hori da. Victoria Eugenia antzokian Donostin, eta ondoren Bilboko Kafe antzokian, Arrasateko Amaian, Azkoitiko Baztartxon, eta Gasteizko Foruetako Vital Auditorioan, hurrengo hitzorduak hauek joango dira gehiago ere agertzen. Bai, Arkabia deitzen da orain, areto hori berria da Gasteizen, da Arkabia, ez ez. Gasteizen Arkabian, ikusteko aukera izango du urtarrian 3arekin Ruper Ordorika. Eguerdiko 12ak bueltan ditugu Ruper. Plazer bat izan da. Gauza bera, eskerrik asko. Gozatu Durangoko azoka, egin beharreko zerbait da, baina gozatzeko aukerak ere ematen dizkigu, zer Goiuri? Galdera ofiziala galdetu diozue? Bakizu zer, galdetu gabe bera kontatu digula. Zein Justu da? momentu batean joan zara, ea zein den zure lehen oroitzapena. Ez, aurtengo galdera ofiziala da, ea noizbait ligatu duzun Ah, barkatu. Durangoko azokan. Ligatu Durangoko azokan. <laughs> Ez zait holakorik gertatu. Ruper, 1975ean, hemen zinen autoestopean. Bai. Orduztik hona, behin ere ez duzu ligatu Durangoko azokan. Ez. Lagun arte ederra pasatu bai, baina du euskaldunak ez da ideia txarra, behar duzue hori luzatu hemen bakizu, beste gune bat. Bai, akaso. Bai. Ligodromoa. Igual kultur Ligodromoa edo Bai, kultur kabia edo beharrean, beste kabi batzuk Kultur sortu trukea, Kultur deituko genuke, bai. Ruper Ordorika, mila esker, plazer bat. Eskerrik asko. Entzuleok azken minututan murgiltzen ari gara, Ruper badoa, eta guk jarraituko dugu minutu gutxi batzutan, baimena daukagu Durangoko azokaren berezitasun honetan, minutu batzuk lapurtzeko gure informazio zerbitzuetako kideei, gaur Lander Martinezen eskutik ari zarete notizia danak biltzen, baina Julen Goiuri lehenengo bai jardunaldi honen, lehenengo saio honen balorazioa ere egin beharko dugu nolabait. Bai. Ze sentsazio eman dizue Durangoko orain arte? Ba, nik gutxi gora behera, espero nuen zerbait gertatu da goiz hontan, izan dela nolabait ere, ateak ireki orduko ikasle talde, gazte talde erraldoi bat korrika eta dena ikusi ditugu, ateak zabaldu diren unean, hemen, gu dena esaten hasita sarrera nagusiaren gainkaldean gaude, eta lehendabiziko korrika saioak ere ikusi ditugu, ikasleak sartu diren orduko, eta hori, ikusten ari gara, erakusleihoak, erakusmahaiak, jendez beteta, pasilloetan hara eta hona jendea dabilela, eta lehen ere aipatu dugu, baina eskertzen da hemen jendea sartzen denean landako hori ere,. Atlantako ere temperatura gora egiten du, epeltzen da hau, eta orain saioa egitera etorri garenean goizeko lehen orduan hotz Ni izerditan nabil, Julen. Kuriosoa zegoen, baina orain da zu gora eta behera ere ibili zara, baina egoteko ere giro ederra dago. Esan dugu, gure usten arabera kaso, biharkoa eta etsikoa izan daitezkeela egunik jendetsuenak, beraz, gaur arratsaldean, aukera polita izan liteke, ja ikasleez ere nolabait hustuko delako hein handi batean, azoka, eta gaur arratsalde parte hori ere, egokia izan daiteke azoka, akaso bihar eta etzi izango ez den patxadaz, erakusleihoak, erakusmahaiak bisitatu, sortzaileekin hitz egin, erosketaren batzuk egin, eta hortik aurrerakoak, esaten den bezala, habilita libre. Egidazu lekua zure ilusio. Entzuleok, guk agurtu egin behar zaituztegu, Goiurik oraindik bere azken hausnarketa hori ere egingo du, eta nik, baita nerea ere, ez zazuela pentsa, baina tira, azken minutuetan murgildu garen honetan ere esan behar dizuegu, Julen Goikoetxea eta biok egongo garela, Molatu Produkzioaken estandean. Zenbatgarren estanda da hori, Julen? Zenbakia baldakigu? Jakin beharko genuke, baina. Behatz txikiaren punta jokatuko nuke 29a dela, baina hortik aurrera ez nuke jokatuko, eh? Goiuri, 29garrena da? Bai. Hor izango ditugu guk grabatutako Postal Kolekzionistak taldearen diskoak, hor izango ditugu guk grabatutako esan ezinen disko eta viniloa, hori nobedade, eta hitz aspertuan etorri nahi baduzu ere, gu gustora ibiliko gara. Kroketa badakarzue, are gustorago. Eta Marianito txiki batekin baldin bada, ja. Gaur bai da eguna, Marianito eta kroketa estandera ekartzeko. Marianito eta kroketari ekartzen digunari diskoa opari. Hori da, diskoa eta besarkada. Hori da. Goiuri Zeizarandia, zure azken hausnarketa? Nere hausnarketa da, erotu egiten garela hemengo teknologia guzti honekin, interneteko konexioa dela, kamarak direla, gidoiak direla eta ez direla, estualdiak pasatzen ditugula, baino merezi duela. Eta sentsazio horrekin amaitzen dut nik gaurko saioa. Gaizki pasatu dugu, ez dizuegu gezurrik esango, irratsaioa hasi eta lehenengo minutu horiek, badakizue, zerbitzariak erori direla eta ez direla eta kontu horrekin, larritu gara eta ez da pozgarria izan, ez da erosoa izan, baina ordutik pasa dira 2 ordu, egon gara idazleekin, egon gara musikariekin, egon gara jendearekin, eta gauza bat esango dizuet, merezi du. Bada ezpada argi utziko dugu zerbitzariak internetekoak. Akaso baten batek pentsatuko du, honera Marianito zatozen zerbitzariak hankaz gora erori direla, eta ez, ez. Lanean ari garen bitartean, serio demonio aritzen gara, eh? Bada ezpada. Entzuleok, ba nere hausnarketa lantaldeari eskerrak emateko, gaur, hemen, Imanol González Gurrutxaga ikus-entzunezkoaren kudeaketan, Julen Goikoetxea, Goiuri Zeiza eta hirurok irratsaio hau egin eta, 6 eskurekin, akaso 10 eskuk egin nahi dutena edo egiten dutena egin nahian, Jon Telleria lankidea estudioetatik, Joara Aizpurua ere han estudioetan, Lander Martinez gurekin, azken ordukoa ekartzen, bera izango da hitza gure ostean hartuko duena, baina batez ere eskerrak zuei gaur hor, uhinen bestaldean egoteaz gain, pantailaren bestaldean ere eduki zaituztugulako eta horrelaxe egongo garelako hurrengo 3 egunetan zerbitzariak erortzen ez bazaizkigu. Eskerrik asko eta bihar arte, ondo izan. Lorerik gabe galduta gaude, lorerik gabe galduta gaude, lorerik gabe galduta gaude, lorerik gabe galduta gaude, lorerik gabe galduta gaude. Keep calm and Bigarren Kafea.